Erki, atzaldeon, hemen batu geha, zabilen, auzo bileretan bigarren atxea. Bigarrena da, herri barruko bigarren erdixa egin deu. Atzo egin gendun lehenengo bilera, herriko alde zarra eta Samikoi aldekua, eta bain, beste aldia eta entzuz, eta bestia. Zapatuan ingo deu, gura zamendi pikupe eta bazarrexetako egin, eta hiru batzarretan, pixkat izaten da gure asmua, zauekin batzia, etorretzen zatenok, batetik, gero bestetik, zuzenian emititzen deu, YouTubeen, interneten hor gelditzen da, eta hori momentuan ikusten dana, edo gero ondoren ere ikusi leiken gauzia da, eta ona ekarriko deu batetik internetetikan korreo emailez jaso ditugun proposamenak edo komentaixuak, bestetik buzoietan, papeletan idatzitza jaso ditugunak, eta gero noski zuenak ere jasoko ditugu hemen txosteta. Zetako, lehenengo, ariketetxeko entzuteko. Jendiai entzuteko, gu beti ezateu, gu entzuteko urte osoan goz. Gu ez gozo hemen 3 egunetan, jendiai entzuteko urte guztian, gurekin egotia ez da oso zaila izaten, nahiko urre oten geha, eta bidiak ere badoz urte guztian zabalik, ez? Telefonuak eta emailak eta udaletxeko lehiatilak, ez da? Baina edozein kasutan, harreman hau ere, iruditzen zaku sanua dela, urtero etxen dugu, aspaldidanik, baina urten, dakau nobedade bat. Nobedade, esango nuke, garrantzitsu bat dakaula. Aurreko auzo bileretatik ona. Akordatzen nahi, lehenengo auzo bilerak etxena zinean, noiz izan zen, ni alkate eta lehenengo urtietan izango zen, ondala 11 urte, o 12, horrean hasi ginean, eta jende asko harrimatzen zen, ez da? Harremana izaten zen oso personala, oso zutani, oso zuzeneku, ez da? Denborak aldau etxen dira. Eta gaur egun, dakau alukei hau, mobila, lehen telefonu izaten zen deitzeko eta gehatzeko, zazpietan, bale, zazpietan, da gehatzen ginen zazpietan, da zazpietan izketan etxen gendun. Oain ez gara gehatzen zazpietan, da dana emendik etxeu, ez? O idatzi, o izketan, batzuetan gauza txarra izaten dugu, harreman hori galtzen dugu. Beste gauza askotako berrikuntza onak ere badakartza. Eta berrikuntzetako bat, ez dakit ezagutzen dezuen, baina entzuti aukik ezue pentsatzen dut, da, hauxe, aplikazio bat, linea berde, eta linea berde hau da aplikazio bat, zema denpora, martxan? Lengo... 2 urte. Azarot, urtebete. Urtebete. Lengo azaroan jarri genuen. Horretxio esan, eta urtean pixkat nobedadia, ez? Linea berde da aplikazio bat, zetako. Udaletxeekin, harreman zuzen bat etxeko. Kaletik angoaz eta ikusten, mapatxe bat mendixan. Ontsi ikusi periodikoan, mapatxe bat agertu dela, mendixan. Mutrikun. Mapatxe. Ameriketako pelikuletako animali hori, mutrikun. Haura ere mutrikun, ere gualdiz, Gipuzkoan. Bizkaian da, Asturias da, horretikan bado, etorri honutz. Lehenengoan duen da mutrikun. Zijoazten menditxikan da, mapatxe bat ikuste zue, ospera! Ateatze zue linea berde, ateatze jo zue, bere gauzatxua da ikasin behar dago erabiltzen mia. Ateatze jo zue argazkisa, pintze zue, Arnon mapatxe bat! Tak, bixaltze zue, eta ja, ayuntamentuak jasotzen deu, guk jasotzen deu, Arnon mapatxe bat dagoela. Hori, mapatxean esan dut, gaurko notizi izan dalako, mina hori bezala, gure kalian do, argi bat, astebetian atzen da. Eta udaletxeko ostionek ez dietorri mendik, ez di arrimau. Udaletxeko alu honek ez di arrimau, baina igual pasatu egunaz, ez dugu ikusi funditxuta dagoela, edo atzen da dagoela, en fin, arrazoi asko honleik ez da. Hortako do, ate argazkisa, bixaldu, eta udaletxekoa ja badakixe, hori dagoela.
eta bi hastian espada biztutzen, Inar, ze, o Joseba, ze, pasau gendun, bisua. Hau da kanal berri bat, ez? Kanal berri hontan, zenbat eskari hondia, Inar? Atzo... Urte beteik ez da handik, Atzo behiratu genuen, da gaur berrixa sartu ja, baina atzo ja zazpireun da 88 eskari olako zerbait urte betian sartu dira. Ixa 800 eskari, 800. Zenbat erantzun dira? Historikoaka, ia 600 daude konponduta. 800-etikan 600 konponduta, erantzun da. Gero beste 40 hola daude. Beste 200 horietan, egon lehike kasuistika ezberdina, adibidez? Batzuk doz eitzeko, beste batzuk, adibidez, ez dia, erantzun daude, baina ez dia gure gauzak, igual dia diputazioan kontuak, karreterak, eta gauza horiek bideratzen diala, baina ez ditugu erantzuten zuzenian. Beste batzuk, igual ez dia erantzun, ze, kotxe hau gaizki aparkauta dagoen ere garaje aurrian, eta udaltzen jo jundean ego ja etzaban kotxeik. Esan etena da, askartasuneko gauza batzuk, gu jaso eta erantzute duneako ja bukatu da, eta beste batzuk, dialako igual proiektu oso handiak, adibidez gaur sartu da, azkenengo bat sartu dana, Samikoiako parkia konpontzeko. Horren erantzuna, ez da momentuko erantzun bat. Batzuk izatea olentzerontzako kartak. Ez, olentzerontzako. Olentzero gere kartzitzu erregaluak. Baina normalian sartzen dianak dia, farola itzalduta, adokinen basolte, zerbait irriztakorra daola, herriko barandia bat puskauta daola, olako gauza txikiak auzodanetan dozenak, eta nahi askotan gustatzea, eta atzo esanuan, Joseba intzunion aurrengo aldiz, guazkenean udal gobernuan 7 pertsona. Diala, 14 begi. Mutreko harrak 5.300, hori dia 10.600 begi. Odan, askoz ez geixo ikustea, eta atzo batei komentatzen nion. Ez que egun osoak kejakana hola emateu, ez. Haizia ikusten guk ikustez dituguna, gu ez gaude, zuen portal aurreko, batzuna bai, zemen auzoko jendia ikusten, ere auzoko jendia ikusten, baina normalean zeuen auzouan, ate aurrean ikusten zuen arazo hori, gu ez geha iruzten danak ikustea. Guretzat, askoek pentsatzeu dala txapia matia o molestatzea, guretzat ona da. Gero eta gauza gehiago bali mago, ikusiteu, eta askoz ez lehenu razionatze dugu. Askotan, arrimatzen da jendia, beldurrez, barkatu, izesto barkatzeko hemen zutzeko goz da. Eske, hau da, jendia pixkat bilurrez bezala, eta ez, bilurri gabe esan. Gu gauzak ondo eramateko goz. Horrean, danon artian, errazo eramaten dia gauzak ondo. Horrean, izan behar da lan kolektibo bat danon arteku, ez da? Gugoz eta guri tokatzen zaku horre gidaritza eta gauzak antolatzia eta orden baten ipintzia eta lehentasunak ematia eta, bueno, baina danon ekarpenak behar ditugu. Horrean, ekarpen hori esan dakua, linea berde. Bai, hola izena du. Gero lagunduko zugu, gonbidapen bada, instalatu mobilian, baldin bakazue, internet eta aukibieu, ez? Baina, erraz da. Behin instalauta duanean, bat biru lau instruzio eta ez detuzte komplikazio handirik dakanik. Dakanona da, behin guk konpondu deunean, imagina, gaur ateatzen zazte, eta farolau, ez di joa, guk konpontzen deunean, mesue irizte zaizue, konpondu deu. Ordan ja badakizue, zuek bialdu zuen horren jarraipen badakazu zergaitik ez dan egin, ordan badao nola baiteko, zuek jakiteko, konpondu dala, eta o ezin dalan konpondu zergaitik, o lusatu ingo dan, ordan nola baiteko komunikazio bat badao, ez dala bialdu eta listo, baizik, eta jarraipeneako gero erakutziko izegu pixkat. Oso arraza da, eta aukera asko mateitu. Oso no. Bueno, horren hasiko gea... Aretotik beti. Bai, de acuerdo. Hone etortzeanak esfortzo bat indu, eta beti aretotik anazte geha. Horda, mikrofonu erabileko dugu, batez ere hemen entzuteko, baizik eta zuzenian goz, YouTube-etikan, izenak etzaizu ikusten, etzaizu grabatzen. Bai. Edo etorri zuzenian, kalian... Hori da urtian ziar erabiltzeko dagoen tresna bat. Baina urtian ziar hori dagoen bezala, udaletxeko atia zabalido, Bai. Papela bete, Joseban etorri, Inarren etorri, o udaletxian ibiltzen gehan gana urreatu. Bai, hori da.
Bueno, etxean ez zuen aituko Eta galdetzen. papela ere bai, noski. Etxean ez zuen aituko galdetzen zuen, beste bidiak eta jarraitzen. Jarraitzen danak, auzuan bizigea, askotan gurutzatze gea, gelditu lasai, telefonoz, udaletxe berta junda, lasai asko, Lasai asko, eozein momentutan dauden bide danak erabiltzen jarraituko dugu. Ofizialak dianak tramitazioa sartuta eta sarrera eman da udaletxean, oso administratibo burokratiko esango deuna, baina igande baten goizian harrapatzen maia zuere, esan lasai, ez da oinon garazoik. Hau da gehigarri bat. Hau da, lehenoko dana gehiago. Baina esan dagoa, guetzat oso importantia da. 800 eskari jaso deu eta 600 erantzun dira. Horrek ere balixo dugu, ez? Pixkate, ojo, beste 200 ere gatuia, arrazoi ezberdinakin, beti juten gea gauza politxeta. Bai. 800 solicitudes que ha habido, quejas, propuestas, observaciones, cosas que se ven en la calle y propuestas para arreglar. De 800, 600 han respondido en un plazo, no sé, ahí estará la estadística, pero en un plazo breve. Sí, depende de la incidencia. Hay incidencias que son un poquito más difíciles digamos, que necesitan más tiempo, y otras son tan fáciles como, ostras, esta farola está mal, va a la brigada, cambia la bombilla y al día siguiente está bien. Por ejemplo, eso no tiene nada que ver. La semana pasada tuvimos una filtración de agua en Achichín. Pues eso ya tiene que entrar el consorcio, hay que levantarle el suelo, ya, digamos, son dos cosas que están mal, pero no tienen nada que ver. Eso como en casa, no es lo mismo que se te funda una bombilla que tengas humedades en la habitación. Pues aunque sean en la misma incidencia y los dos cuentan como uno, pues algunos tienen más tiempo de reparación, pero aún y todo siempre intentamos estar en contacto para explicar que necesita más tiempo o en qué situación está la incidencia. Bueno, vamos, de 800, 600, pero 200 también todavía que están ahí, unas en espera, otras no corresponden al ayuntamiento y corresponden a otras entidades, pero de 800, 600 ha habido posibilidad de comunicación entre el que ha visto el problema y el que le ha dado la solución, el ayuntamiento y el ciudadano. Si el ciudadano no comunica, el ayuntamiento no lo ve y puede estar ahí pues meses y meses. Vale. Entonces, es una herramienta más. Línea verde. Línea verde. Y luego ahora el procedimiento vamos a hacer, han llegado preguntas y solicitudes tanto por internet como por el buzón, y los que estáis aquí. Entonces vamos a dar prioridad a vosotros. Lo único que pedimos es, si es posible, intentar tener el micrófono delante para que se oiga, porque si no, desde casa no lo escuchan, ¿vale? Se está retransmitiendo por YouTube en directo, hay gente en casa viéndolo, pero estáis de espaldas a las cámaras, no se os va a ver, y si no queréis identificaros, no os identificáis. No hay ningún problema, ¿vale? No tenéis que dar ni nombres ni nada. Vale, empezamos... Así, bai. Vale, entzuten da. Vale, arratzaldeon, vale. Bueno, ni Irigibel kalean bizi naiz, eta, lau gauzatxo daukate. Bat, gure kalian arratoia tabiz kale jiran. Ez gaur de atzo, aspalditxik. Da gero dauko... Kontainerreko pare hortan, ez da? Ez. Irigibel, nire entrada, instituto aurrian. Irigibel bi handi berutzazten, bai. Plazoleta txuan, más o menos. Bai, lehenengo kontrada, bixeta, bai. Gertatzen dana da, planta bajan da bizi diana, eta sartu baku etxeta. Eta orduan, ez dakit, hori pentsateko kontrola beharra daola. Apuntatze dugu, eta hor plagako enpresa batzuk badazkau plagak kontrolatzen da ibiltzen dianak, gaur justu beste leku bateko zea jaso deure bai, arratoien kontuekin, jarriko dugu abisua eta pasaitezela behiratzea, pixkat nun daun fokua eta bestia. Egisa da, ez da beti, baina askotan, olako arratoiak ibiltzean lekutan, hor da kasuena da, lokal asko daudela utzik, pixka beru eta daude lokalak, ez daudela ziero tapia uta, eta olako lekutan zikinkeia
jana botatze zaien lekuan. Bai. Azkenean animali hauek normalean hortik ibiltzeia. Usuak, arratoiak, bestia, jana nun, basura nun lurrian, normalean hortik ibiltzen dira. Hala ere, gauza batek ez du bestiak entzen. Guk gure aldetikan, arratoian plagan kontrako enpresekin eta jarriko ga kontaktuan, pasako jau komentatutakoa, badakit lehen garai baten pixkat beruo, kontainerrak daudezen leku hortan ibili izan diala garaje ingurutan da, behiratuko dugu. Ez, eske kalian dabiz, kale jiran, oza, ez da izan katxot dugu, Bale. Zeni entradatik urten, da gertau gata, eta kasi neure pare-parian lotzabarik. Eta txarrena da etxeta sartzen diala, terrazatik. Eta orduan ja, hor pentsaten dut, hori behatu beharra daula. Apuntatze dugu eta bihar bertan jarriko ga enpresakin kontaktuan, eta komentatuko xo hortikain pasatzeko, ze beste leku bateare etorri berdia. Bale, beste gauzatxo da. Goi, bota. Bueno, gero ni faltan botatzen dut motrikuna, adibidez, zamarpotun arazoa daula motrikun. Por ejemplo, gure kalian eta ni ikusi ditut inoiz, zamarpoto dakarre goiko zera zulo hori haundixa, eta jende bat etxen dago igual etxeko zamarpotua garajeko salidan barruan sartu. Horda kasu ez garajeko, behaien garajeko irteeran, daoz, sakarrontzi bat, borobila. Eta dago norbait, ja asko hor, eta gero Jose Antonio de izan atzeko etxeko hortan ebai, eskaiera aurrian, hor dago norbait, 20 metro aurreo ite inberrian, bertan botatzeu etxeko sakarra. Etxeko basur poltza botatzeu. Sakarpoto, kaliko sakarpoto. Orduan, nik, da gero horretaz aparte, bebai, ni pentsaten dut, leko, nik ez dut entenditzen, neure eritxia da, ez da? Adibidez, gu erretzen duguenok, ziarru erretzen duguenok, niri adibidez ni lotzatu etxenaz lurrera botatzen zigarrua. Baina ikusten dutena da, sakarrontziak ere ez da osela prestatuta mutrikun. Por ejemplo, Txurruka plazan dao zamarpoto bat bakarrik. Eta bera dao erdi eskutauta. Eta gero gaur konturatu naiz, ambulato isotik rotonda daoz 3 zamarpoto. Ulertzen dozu esen nahi doten esan. Ez da hola hor, ez dakit, estudixo batero eginda, nun derrigorrezko beharrezkoa dan. Nun doten faltan. Hori da, ez? Eta oso importantea izango litzake, por ejemplo, niretzako eta jende askontzako, ziar horreten duenok, lurrera ez botatzeko, egotia zakarrontziak pixkat prestatua, ez? Hor badaude batzuk ondiagokoak dianak, batzu badauz. Beltzagoak dianak eta gainan dake, baina horiek dia oso ondia dia, papelera sakarpoto oso ondia dia. Egia da bestiak ez dakela ogolako. Batemat badao, ez da, baina honi pentsaten dut. Eta ambulato isotikan Goiko plaza, sakarpoto, hainbeste sakarpoto egotian arrazoia bakizu zer dan? Ez dakit. Azkenengo 2 astetan norbait konturatu da eta linea berden sartu du, etzauala sakarpoto ikan. Lehen etzauan, orduan konturatu gea etzauala eta oentxe jarritugu. Eta oain zeuk esan da. Karo, Txurruka plazan badao bakarrik. Olako momentuak eta linea berde bezalako aplikazioakin, apuntatze dugu, eta behiratuko dugu puntu gehiago berdan jarteko. Ni pentsaten dut errixan behatu beharra daula hori. Gero beste gauzatxo bat. Txokoneko parian daona zera esto hori justo kurban. Nik ikusten, ez noa erra. Ni badakit, barruka zera ezilekela hartu, horre gauza guztio badazkit. Ni konturatzen az ni egunero pasatzen naiz hortik. Deni hortik, ondarrutik eta etortzen din, kotxiak, bai kamionak, pixu asko dakarrena, egunen batin gertaleike igual freno gabe gelditzea, eta han azeratik pasatzen dana, se puede dar por jodido. Orduan, dao azera oso estua, ez da? Baina ni pentsaten dotan protezio zer bat, barandilla bat aunkezea. Porque beti protegiuko leuke apurtxo bat.
hori da ni pentsaten dutena, Bai. Zerbait, zeo zer badao, zeo zerrengo leuke, batez baino. Bai. Neu pentsaten dute hori, Hori ondo behirau berko litzateke, oso estua da, oso Bai, estua bai, da, bai, eta bai. barandia jarri ezkeo igual ja gabe gehatzekea. Egisa da, leku hori oso estua dala, eta logikoa izango litzatekela, pixkat barrutik egitea. Baina barrukoakin arazoa da, ja, ez dala barrukoakin, geuria. bai, barrukoakin badakit arazoa da, hola. Baina nian pentsaten dut, neu pentsaten dutena da, Ez, bai, Nigan barandilla batero, eske, Bai. zeo zer engo leukela. Bai, Oi, behiratuko dugu, aber ze tarte usteu, baina... Izez baino, Bai, pixkat gehiago engo leukela, porkan ume asko pasatzen dira, jende asko pasatzen da, eta claro, sekulez da gerta, olako istripori. Baina handik aldapa hundixa da. Eta handik, kotxeak gertalik, Ez que gertalik, da gertatakun, ama. vale. Orduan, Apuntuta ere, bai. hori. Eskerrik asko. Eta ez dakit. Laugarren bat ere bai, ez? Laugarren, Bai, esan da, duzulako, oin aztu zait, laugarrena, bai, bueno. Lasai. Esan didate, laun batek esan didate Gero ere udako... aldezu, akordatzen bazak Ja. gero ere esan, Udako autobusa, piztineta juten dan udako autobusa, aste bukaeretan ez dala egoten. Ez, bai. Bai, egoten da. Piztineta juten dana. Piztinetana. Ondartza geizten dana, Bai, hori portura egunero da. bajatzen dana, bai. Egunero da, ez? Bai. Zeuek erabiltzen Aste bai, burutan ere egunero. bai? Bale, oso ondo, Bai. bale. Herribusa, neguan herribusa, Ja. uste eta astebukeretan ez da hola, baina udarako Udan egunero da, ni dakitela behintzat. Ja. Bale, de acuerdo. Bueno, ba, listo. Gero, ja, kotatzen bazen. Ez dakit urrengoa. Anímate, mujer. Atzaldeon. Atzaldeon. A ber, hiru gauzatxo. Bat, gu bizigea olatzbidea usuan, justo baser eurrian, hirugarren portalian. Bat, alde hortatik garen, gure garajeko irteria, ez da itxezuk ezautzen desun zein dan, Bai, justo portal honetan bai esketa parian, ez da gehitxo aurrian aldean ipini izpilu bat edo. Vale. Albokuai jarri zitzaien, ja, ez? Albokuai bai, Vale. baina guri ez. Vale. Bai, badakit albokuak eskau zeuela, eta Hori da. albokuai jarri zake, Berriñetan, ez dago ez? ino Lo hemos zaigan. pedido varias veces. Bai, baina Vale. eske ustete, Pero no sabemos si aurreko es porque hay algún problema con el caserío de enfrente o no. No, Uste no, diferente ez dut bizan uste, dira, ez? ez? Pues oye. En principio Principios, no tiene por qué. no. Vale, no sé. bai, sin más, hori. Baina, bueno. Eta gero esan beste bai, gure barrixuan ipin izan banku batzuk, parkea eta, anfiteatrotikan parkea aldea, Bai. banku bat ipin izan, eta itxalako gozan aukeria beste bat ipintzeko. Se puso un banco. Nesutzen Paseuan. jendeaz- Bai, Bai, pero a ver si se paseo... pueden poner un par de bancos más. A ver, hor, zuen inguru horretan, hor, plazoleta bat, zenba banku doz, An- sortzio, behatzi. esko hor doz goizan, pila bat doz, ez Y no diazen se egibiltzen, Hoxe. eta igual goitxikan beste bat bera albarimada Orduan, bajatu. Hor, enbiarko litzak igual, bertan bizi izaten on artian, batzar bat edo, eta danon artian izketan egin, inorez azarretzeko, eta esan, a ber, barri xontan zenban banko doz, hogei, danak erabiltzea ja, bai, bale, horren, eta bibia ja, hogei doz, ez dia danak erabiltzen, bueno, nun bihardia, nun doz Bai, hogeran, baitxare, bai. da pixka berrantolatu, ez? Bai. Ze, ez dakit, amabi esan dut, esatiarren esan dut, baina toki baten doz, banko asko batea. Bai. Piskat aurrean mateu, atentzio ere emateu, ez? Goiko sarreran, ez? Bai. Anfiteatruan goiko partian doz banku Bai. pila bat, Hori da. eta justo behian, ba... Orduan igual da, hori pixka berrantolatzia, eta jo, benetan, zuek bertan bizi eta ibiltzen zatenok, jakin gezue zeintzu dian eoteko lekuak, eta Bai, eta bete jendia zera, jende asko ze biltzen da- joera dakan, orduan, Jende hori, nauzi asko biltzen da bai pasiatzen justo pasabide hortatikan, eta justo bat ez da itxestan motz bezala gatu alde batetik. Ze jende asko gelditzen da gero tentere bai, jarritxago zen jendeak indoriana. Vale. Baina, hori da. sin más. Beiratuko dugu. Nosotros somos jóvenes, pero Bai. yo pedí el banco, en el barrio. bai, Y se puso. Y yo lo he usado un par de veces, pero sobre todo es que hay gente mayor bai, que cuando ahí da el sol va y lo usa. Y Claro. es que solo un banco al final se hace como a poco. Y claro, arriba hay un montón y solamente usan
3 bancos o 4 bancos, que Uy, es donde vale. da el sol y el resto Uy, están dale. abandonados. Uy. Porque... Bai, hueltatxo bat ingoetan dikan, da ikusiko du, Bai, bai. zuekin incluso behiratu Bai, dugu, bai, a arazo nola rekolokatu aldan, eta... Arazo Ni aurro gabe. honena Bai. guk aldatu gabe, zuekin batea, guk bai, baina zuekin batea. Bai. Bai, arazo gabe. Eta azkenengoz, ez dakitxe, a ber, bueno, galdatziaren da, aukera bezala posibilidan edo ez dakitx, hor goizan txalaparta aurreko alde hortan honun batzen, autobusa alko zan parau? Autobus, zea esatetzu? Bai, Lurralde nireako busa? autobusa. Nun? Txalaparte inguruan. Uf. Bai. A ver, hor esan biharren ez zaten baritxo alde hortan. Bai, Ez da- hor, Dejamos caer. hor, Si se puede, Ja, bai. Osea, hor a ver, kontua dana, que usted, que no depende de nosotros, guk aldeu sí, eskago. sí. Guk eskatu alde guein. Bai, baina... Eskatzia libre da, eta guk hori bideratu genke, Baina dakau, Laranga... bat, bi, hiru igual bai, eta hau igual laugarrena ere bada eskaera, pikupetikan ondarrura ez. Pikupetikan Urasamendira. Urasamendira, bai, bitxarte hortan, lau parera geixo ipintzeko. Hori ez digute emango. bai, zenbaz, a ver, da zan aukera bezala. Hori da gozan bat, aukeri. bat, kopurua. Zeba, denporan jun etxentzakuelako. Autobusa, gelditxu arranka, eta ordute isiak eta ukitzeue, hori da arrazoi bat, eta beste arrazoia da, espaziala ere bai. Espaziala, paradak behar dira. Autobus ezin leike hau errepidian, sartu niak biaia, baina jasolik, hor Bai. basoste horre jende kopuru garrantzitsu bat, eta izan lik, kontuan hartzeko, nik askotan esatet, gauzak, lehenengo aldiz eskatzen dianian oso gitxitxan konseitzeia. Batzuetan, bigarrenian gitxitxan. Batzuetan, hirugarrenian da laugarrenian, lortzen dira. Eta beste batzuetan, behatzigarrenian. Lehenengo ikespado, behatzigarrenik ez du. Horrean, gauza horrek eskatzia importantia da. Bai, gero bado paradia, justo rotondia Laskibar parian ere bai, ez dakitz bai. Laskibarko, hori hortan niko haien, Laskibarko paradia, lehen etzaguan, hori ere izan zen, eskakizun bat. Hasi zan, ademanda, hasi zan, oain markezinak ere badoz. Bai. Bidian, rotondia taintzanian, zabaluniak ere intzian da, autobus geltokisak ere, ganorazkoak ere badoz. Eta lehen etzaguan, ize, eta etzan kontemplatzen, etzan aurre ikusten hor paradi ipintzeik. Oain badoz. Horretxo esatek gauzak, denporiakin lanketa baten ondoren, eta ja atzian, dauanian jende multzo bat, eta bernia pasau zan, Urasamendiken ere etzaguanan paradaik, leno, oain bado paradia, zebrabideakin berdin, txalapartako zebrabidea, baten imaginatzen dugu hori zebrabide gabe, ez daka sentidoik, hor, paso zebraik ezotia. Hori ere konseitxutako gauzat izan zan. Hor, pelikula poltxado, kontauko izuet beste hon baten. Izan zan, tematikeri bat, udalan aldetik, herritxarrak eskatuta, konsegitxu zan. Ez paso zebra bakarrik, joder, azkenia semaforu ere bai. Eta hasieran zan, impensable, ezin eskua zan, ordoz bixak. Urasamendin ere, oain do, paso zebra eta semaforua. Semaforua ere zan, impensable aurre ere. Ando, konseitzen dira gauzak. Bere denporia bihar izategue, danak ez dira, ez dira lortzen, baina horren importantia da, eskatzia, jasotzia, eta igual ez teu ezautuko la epe motzian, baina bai, lehenengo arrizi garrantzitsua da, Montoi etxeko. Lehenengo gabe, bai. Erki. ¿Beste norbitek? Yendo, bueno, tampoco me hace falta el micro, No, pero es para bueno. que se Vale. escuche en casa, si Vale, no, no vale. se escucha. Yendo hacia el Chalaparta, donde está el puente, que está el semáforo, ¿ahí no hay posibilidad de poner vallas? Ya sé que está chungo por el tema de los autobuses y camiones,
pero es Vaya, que... dices protección. Sí, una Sí, protección. porque Tocón ¿sabes bestela. qué pasa? Que justo nosotros hablamos por los críos. Bai. Ujú, sí, sí. Porque es que de verdad no sabéis cómo va la gente en esa carretera. Ya. O sea, es igual que en nuestro barrio pedimos el espejo de la salida del garaje, pero claro, lo pedimos porque la gente va embalada. Si no se puede poner un espejo ahí, pues que Bai. se pongan unos badenes, pero que se ponga una solución, porque es que la gente va disparada. A ver, barandillas. Barandillas, Petición histórica también. podríamos poner No sé, yo qué sé. 3 o 4 o 5 kilómetros. Ya. Me explico. Desde Chalabarta hasta... Jarritoki, tira para allí. Bai, bai. Tira para allí hasta donde quieras. Si quieres, hasta Saturrán podemos ir. Es una cosa que está bien pedida. Dar protección en el Choco, en Chalaparta o en Iriaguirre o en donde sea, pues en el campo de fútbol nunca está de más. Otra cosa es, ahí hay dos cuestiones, bueno, más de dos cuestiones, pero una presupuestaria. Echar todas esas barandillas tiene un coste. Dos, luego también temas de normativa. No tenemos unas aceras que son muy anchas. Entonces, crear entre las paredes que puede haber en la acera y la carretera un canal, digamos, con dos laterales cerrados, ahí también hay implicaciones. Bueno, son cosas que he oído, no conozco yo la normativa que hay, pero bueno, hay complicaciones. Pero bueno, una cosa es que haya complicaciones y otra cosa es, joder, seguridad día lortzia, ¿está? Orduan, es un tema que está en agenda y que somos conscientes de que cada vez se nos está solicitando más. Jende asko juten da, zein daut, tanato isotikan aurrea, oinez guezela, hor ere, kanpo futboltan, kanteratzeko hor, eta jende ibiltzen da oso aguro. Jendia kotxiek eta polikibiliko balia, igual gitxi ongo litzake sentsazio hori, ez? Seguru edo. Habrá- Kotxiek ibiltzea oso azkar. Horren igual problemia konpontzeko... Ahora voy a decir una barbaridad. Mañana alguien me va a mirar mal, pero bueno. Igual es menos barandillas y más cámaras de velocidad. Como la de Deva, ¿no? O en Guetaria. En Guetaria también. Bai. Ah, no, Bai. no, no. Es No, ya, no, bai, no. bai. Bai. Joder, tremendista, zeu ere, Baina bai. Horri pini batzea, ez den daixo Bai. horretan. Bai. Bai. Gauza hori beti ukibizu goguan. Bai. Bale, baina barandilak, bai. Baina esan detena, Txalapartan bai, txokon ere bai, baina... A ver, en todo el pueblo no creo que sea súper necesario, pero sí que hay zonas que son bastante conflictivas. Yo sé que en esa curva es súper chungo porque yo he visto cómo el Bai. autobús muchas veces al girar en esa curva sí que, claro, al final son altos, sí que se mete en esa... Vale. Pero claro, yo creo que aunque haya una zona en la que no tenga que haber barandilla, sí que es que esa carretera es horrible. O sea, Pues es habrá es que, terrible. habrá que Ay. mirar todo, Ay. todo no se podrá hacer, Sí, sí, pero está habrá claro. que mirar los puntos igual más calientes y empezar con ellas y luego ya se irá avanzando. Es un tema que se ha pedido Ya, muchas ya. veces, es recurrente, todos los años aparece y pues habrá que ir cogiendo poquito a poco. Luego lo que decía, el tema presupuestario, ¿no? Ayer comentaba lo mismo, si tuviéramos infinito de dinero todo se podría hacer, ascensores para todos, barandillas para todos y todo. Claro, ahí también estás jugando en ese punto donde pues vas muy amarrado en cuanto a dinero y digamos ejecutar todo eso pues te puede llevar a que no se pueda hacer nada más en mucho tiempo. Baina gaixa jasotzeko eta Bai. kontuan hartu eta pixka pentsatzeko modukoa da. Nada, Bai, o sea, bai. Vivimos igual, lo único pues eso, más que nada por seguridad. Bai. Ujú. Listo. Anotado la idea. Ay, es que ricasco. Ambulatu isotzeko rotonda partidua rotondi alde izan, ala ez? Ala zabada rotonda partidu bat. Bueno, Ez dut esan, ze, joder, nik horre susto batzuk ere mandete Hor. jende bate... Es que Ya. igual Esto no arreglando te eso behiratzen. no tienes que poner barandilla ahí porque... ya. A ver, rotonda... Igual egon goia, Bea, bueno, nik entzundakua, ni errepidetan ere ez deten deitzen ba. Bea, bueno, lo que uno escucha, lo cuenta. Rotondia, ambulatu iso gainean, zer daka, ondarrutik datorren bidia,
atoaletxe datoz kotxia. Horren hori gehatzeko fenomenua. Rotonda bat etxezu eta kotxia polikixo beti. Bestaldetikan, aldapatikan datoz kotxiak. Kotxiak, kamionak. Horren, karo, zu kamioi bat baldin bat hor, eta rotondan zedal paso dakazu hor. Gehatzen basea, ja, tan jodido. Horren, hori da arrazoi bat. Igual geixo ongo ja. Baina hori da arrazoietako bat, rotonda bat ez kontemplatzeko. Eta semaforuarez. Geixo ongo ja. Eta semaforua berdin. Ze jende askok beti eskau izan du ambulatoioko hortan semaforo bat, kontua da, eta hemen, oain dela 2 urte ustet, Jesus esan, norbaitek esplikatu zoan, zuk, kamioia, azte honetan egon da gaina kamioi bat, karga hogaizkin du, eta ezintzuan igo. Zuk, imaginau, kotxia egintzuaz, kamioi baten atzetik gan. Eta derrebente kamioiak, semaforo gorrixa daka, plum, blokeo. Horrek ez du arrankatzen. Atzeak azte malima da, rotonda ino, dozen kotxe danak. Ordan, bada leku bat, logikaz ez dago, semaforo bat, o rotonda bat, kamioiak hor, eserregabe ja, batzutan, eta hori bain dela pare bat urte, olen gurtean antidelizantia bota zeuen, eta bain gutxi ikustea. Baina hor kamioiak aberi bat itia dake atzeaka etortzen azteianean, osea, kristona, azte honetan gertau da gaina. Baina hori ere da punto beltza, mutrikun. Bai. Ambulatoixo gaineko rotonda erdi hori. Batez ere, horko paso zebra. Hor zenbat eskapara egoten dan, ondarreko kotxia datozenak, edo aburo datozelako, edo esteguelako ikusten, eta paso zebra, horre dakau beste kezka bat. Eta hori baino geixore bai, jendiak, huelta osuen berrian, kurba sartzeulako, inberrian berre ezin berdun joku guztia. Ordan, zuzoz, estopian itxoiten ogurak azatoz, eta sartze zaizu norbait, eta aurre hartu izu. Hemendik area, hemendik ondarrura, eta ondarruko bidetik honea, bado señalizazioa nola inberdan huelta. Baina ni 6 hilabete nioa, 6 hilabetetan, parkinan ikusi duten gauzak ikusita gero eta konbentzi dutan, no, inorrek ez deula seinalekan ikusten. Osea, kotxean goazenean ez deu seinalek ikusten. Ze imposibilia da. Osea, prohibido bat, eta kotxeakin barroraino, baina hortik ezintzea pasa. Nun jartzeo da, horro dago golako seinalia. Ez deu ikusten. Oran nik ulertzetena, zu kanpoti bali mazatoz, goraka, seinale hori, huelta eman berdezula osuan ez dezu ikusten. Jendeak egite gola, eta prun, barrura. Eta hori azteia problemak. Venga, geixo? Tenientes txurruka etorbidea. Hau konsejala da, baina dator erritxar bezala. Erritxar bezala. Barakizuen ondo zen sakarrontzia ondixak, eta gero gainean do... Terrazia. Hor terrazako paeteko satitxa jausten doz. Eta, klaro, jutezia zaborra botatzea, eta, koño, pixka bilurra ematen deu. Bai gainekuak eta bai gero jarraitzen dugu espaloitxik paetekuak ere bai. Hori ezakitxe publikoa dan, ala pribaua dan. Baina, zati batzuk ja jauzitxadoz, eta jasota, Asko ez idatzi, Dale, aurrenengo notizia, enekan ideikan, behiratuko dugu. Bueno, aprobetxatu dugu esateko gune hortan ere arratoi festa duten dela. Hori da. Gaur esan digu eta. Hori da beste gunia. Bai, hori ere bai. Eta botatzea zikoazte hor, arratoiana. Botatzea, plagako... Bueno, hori, plagako hori, bale. Beste gauza bat, esan izun lehen gunean, aparkaleko berrirako espaloia pixka moteldu koskia. Bai, hori... Espaloia moteldu. Hori apuntauta do. Bai. Eta gero, konturatu nahi goiko parkian, Eleizako aldapan, eskaieta dozenak, maila bat erten dado. Zati bat, olako zati bat. Eskaierana? Zeba, ez dut ulertzen. Ez, baina jendiak koskian hola pizka luziora noan, oztopatuen zenkela. Beruzi joazenian ez dezu... Zeladan hori mautxongo zan bina, zela mautxuko zan euskalo. Bai. Bueno, sartu leike. Alko da, sartu. Ondarruan kontu isu. Ez, pentsatzen dut jendia dakau oitxura bat, eta nola pizkat ertenen doan. Bai, eta nahikoa da koskatxiki bat, tak. Hori da. Katiatzeko edo... Eta gero Hoi parkian, esan duzu? Goiko parkian, bai. Eleiza behiratzean dozen eskaietetan. Eleiza behira dozen eskaietetan. Parketik aldapara. Bai, hori da.
Eta gero, bueno, arazua badakigu danok, baina aparkalekuak entzen danean han komenduko aura. Galdetu diot Josefina gainaneko hor badaban aparkalekoik alokatzeko, eta ez do, orduan hori irten bide bate pentsatzeko, ez? Bai. Hori da, listo. Bai. Vale. Bueno, aipatu danez, pixka danok jakitu noteko, un tema que parece que va a ser noticia, y lo será. Kanpo futbol aldamenean bakizu aparkaleku badagoela, hor etxiekin bitxue. Bialtzeuen, oandala 10 o 14 ez da izan urte. Krisisa, taura, eta bestia, tatzeatu intzan da. Bueno, ayuntamentuak lortu zoan konstruktorakin dizketan egin, da utzi ziguten monjene izan zen batza edo terreno hartan, aparkaleku bat etxen, utzi ziguten etxen ez. Erdixen ziguten eurak. Osea, lagundu intziguten, oso ondo. Egoera ekonomiko oso txarrian zegoen ayuntamentua, eta, bueno, eurak ere ikusten zeuen luzatu inbiartzako, bueno, lagundu ziguten da aparkaleku bat ingendun, eta gozatu dugu 11 urte uste euki deula hor. Eta ja, 11 urte eta gero, pentsatzen gendunian ja hori aparkalekua betiko zala, ez da betiko aparkalekua, guain hor etxeekin bitxue. Eta horrean aparkaleku hori kanpo dikua. Horrekin pentsatu teintzan baitxare dentizineko hor kanpofuleko erdi partian, atzealdea guazela, kanteratzeko han, 19 ez da, uste diala, 19 aparkaleku dakazen aparkaleku bat ingendun. Hor, zerein espazio hartan, da txabolia bota, txabolia, almazena bota zanian, antzaguan gatu zan espazio bat izegabe, bueno, ingendun obria, eta 19 aparkaleku atea zian, ez da? Eta goikotxea aiatzeko bidiare konpondu zan, da, bueno. Bestian doz, 40 o 50, 62. Bueno, kanpofulekoan. Bai, horran, 19 kubritzen dira, baina defizita gehatzen zaku. Horrako problemia. Denporiakin, etorreko aukera berrizak, baina egongo da bitxarte bat, berriz ere, mutrikun badakizue, etxe bakoitzian 2 espadoz irukotxa edo zela, zoritxarrez mutriko argeixenok erretxi kanpoago eslanea, edo dijua eslanea, gu zorioneko batzuk bagoz, mutrikun lan etxeko aukeria dakaunak, baina jende geixena erretxi juten da kanpoa, lanea eta kotxea bihar izateu. Horren mutrikun dakau kotxe asko. Horren kotxe asko horrek ez dakae garaje asko. Eta kalian laga bihar izaten deu. Eta horrek hau arazo haundi bat. Eta beste arazoa da. Barakaldo notxuta hon bazinaten. Etxetik 10 minutura aparkatzia, hori txolua da. Baina ez goz Barakaldo notxuta. Edo Donostian, edo ez dakin nun, mutrikun goz. Eta distantziak 10 minutu oso urruti da. Bestela, kanpo santua eta hori, ez dakit. Horrek ez dia aukera mutriko arrontzako ez dia benetako aukerak. Eta gero beste herri batzutan dauden aukerak dira lurzoruak badaudela. Baina ezkemen ez to. Adibidez, ni Zarautzen jaioa naizelako, Zarautzen kiston obrain da, baina beti dago lurzoru bat, irikitzeu, jartzeu más o menos, eta aparkau alda. Hemen aldapado, esto lurzoru kotxia sartzeko. Imaginazioak eman da ere, ez dakit, kanpo futbolean emaituko sartzen kotxia, guztet hori dalaleko bakarra. Baina, inbiablia da. Horruan aparkalekuana hoxen, eukenek esan doalako, aipatu doalako. Amaitzeko, parkian dagoan tunela margotuta, margo eskolakoak lurra oso zikina. Hori garbitzu, eta hane ascensoreko pariarero oso zikina. Eta gero, pintadak albadia garbitzu ere, bale?
pero es que aparte el pueblo se está convirtiendo en un parking de autocaravanas, porque en nuestro barrio es impresionante toda la cantidad que hay. Yo entiendo que no pone exclusividad parking para coches, pero es que, claro, o sea, llega un punto en el que tú tienes que aparcar para ir a tu casa en el polideportivo, ¿sabes? Porque está todo lleno de autocaravanas y demás. Yo entiendo que, ya te digo, furgonetas, vale, pues muy bien, pero es que es increíble. Entonces, no sé si se podría hacer algo con eso, porque hay bastante sitio en la parte de arriba del polideportivo, no digo justo en el polideportivo, en la cuesta, como para que se puedan aparcar ahí. Pero claro, aparcar la autocaravana debajo de casa para que no te roben, pues está genial, pero nos quita sitio a todos los demás. Y yo entiendo que están pagando impuestos como todos, pero claro, pues no sé si es posible hacer algo o Lo no tengo ni recogemos idea. y lo estudiamos a ver qué, Genial, si buscamos alguna por si solución. acaso, ¿eh? Yo... El de las autocaravanas es un fenómeno nuevo. Ya. Nuevo, ya lleva unos cuantos años, bueno, no deja de ser un problema que en pocos años se ha aumentado mucho. Pues antes igual había 2 o 3 o 4 caravanas y bueno, pues no molestaban a nadie o molestaban menos. Ahora, al haber más también, pues se convierte, se puede convertir en un problema. Bueno, habrá que atender y habrá que estudiar el tema. Una cosa es las autocaravanas locales de todo el año y otra es las autocaravanas que nos visitan durante el verano, sobre todo, Semana Santa. Y ahí también tenemos un nuevo fenómeno que nos tiene que dar para pensar y para buscar soluciones. Soluciones en cuanto a que joder, pues está bien, ¿no? Y nosotros cuando salimos fuera también queremos estar en sitios. Vale, pues aquí también cuando vengan, pero tenemos que prepararnos para esa afluencia. Y luego cuando vengan, decir, cuando venís a Motrico queremos que funcionéis así, aquí y aquí y aquí. Pero para eso lo tenemos que pensar también entre nosotros, ¿no? Por ejemplo, este verano hemos recibido muchas quejas en Alcolea. Claro, pues se presta, es un sitio idílico, fenómeno. Joder, gugo porretan june ez dagin noa eta olako toki bat, dio, loain, ez nauda, Dios, euskixia gure egun honezaten, fenómeno. Y váter, y agua, y basuras, y no sé qué, y no sé cuántos. Ordan, todos los autocaravaneros tampoco serán iguales, entonces pues unos mimarán mucho y cuidarán mucho esas cosas y otros pues les dará igual. Entonces pues tenemos que prepararnos también los espacios y regular mínimamente, ¿no? Guardar sitios y acondicionarlos pues incluso para ofrecer recarga de agua o de electricidad, en fin, prepararnos un poco también, ¿no? Yo sobre todo es para el resto del año. Sí, el porque año... el verano yo también voy a los sitios y Sí. pues oye, es lo que hay y está bien. Sí, Pero buscar- claro, sobre buscar todo una es por el convivencia. año. Claro, claro. Bai. Anotado. Bai. Barri xokoak lotzauta zinaten da. Ba, izea. Hautxu, Bai, guapazos, portadan, eskerrik asko. Kalaputxin. Bueno, ni nahi dizuek esan, guk espaloian dauzkagu pivote horrek. Ni oso posikan egon naiz beti, pivote horrek dauzkagulako, bere garaian kamionak eta parkatze zebelako gainean, eta gazak eta pasatzeakugan, ez joteko goizai, hori ondo etortze zan. Barkatu, pivote txikixak, Bai. Pivote txik, bai, modu horrek. txampinoiak, Ba, txampinoiak. Almirante, Gaztaineta almirantia. Kristindanekoan. Bai, eta orduan, oain, denborien poderioz eta urtian zehar, bakendu, bestiak kendu, garajiak eta betetzen dikuaz, karo, aldapia do, sartu inbiar da, kotxiak estropeatu laikez, eta nik esaten detena, mehezi deu, ja gaur perratxiko horrek eukitzia, bai edo ez. Osea, Ondo. da galdera bat nik etxen detena, nik ez dakit hausokuaz esango dut, zergaitik gai honi buruz, ez deu izketanen, bueno, komentaizon bat beste eukideut, baina ez deu izketanen. Molestatze gue? Gaur egun molestatze gue? Bai. Ez dakit, ni bertan bizi. Niko errik uste. Bai. Igual izketan zauz bateaz, konturatu bariatze etxozu, jau, ze neuri gertu. Vale. Bai. Bai. Ikusten dut, peligroso esan Bai.
Ez dakit, ni bertan bizi nahi eta ez da erreparau horretan. Baina, gaztia claro, zea eta. beste realidade bate, claro, ordo. Vale. Esan dezu, txampiñoi horren helburua, eta nik uste ala izango zala, kotxiak ez aparkatzeko gainean, da kamionak, eta... Zeuen. Bai. Osea, kamiona normalak, handizak, baina deskarga eta kargaketa itzeko, eta nola gaza pasatu zen, balkoia espitxikan da, orduan arrisku ezauan joteko. Claro. Eta baita ere, tuberizak eta ere jo izan dugu, osea, hori bere momentuan ondo zauan. Baina ja gaur egunean ikusitza, ja kamioirikan ez da sartzen, garajia ja kotxintzako dozelako, osea, ja kamioiriak ezilik esartu. Eta batez ere konturatzea, denborien poderioz, 10 txampiñoi balin baso zen, igual gaur ez dakitzen bado zen, ez de kontakta. Baina, igual, 5 ez dakitzailatuko jazen. Eta igual arriskua hundixo da, etxen deuen mesedia baino. Eta bain dela bi azte zerbait gertatu da batekin desagertu indala. Hombre, ez que... Ez dakize gertatu Baina, da. ez que, nik esaten detena da, gainea, amorro geixen emantzian, gabaz edo ilunpetan etxia. Lehenengo galdetu eta jakin edo geure artian... Ez dakize gertatu da. Baina, igual kotxen bate joko zuan ez dakitz. Baina ni barakitzu urrenuko unean... Desagertu ez. Bueno, puskauta da, bizatitzan eraman dugu. Bai. Vale, ondo eta jabitzu. orduan da espaloia ere, pizkate observatzia. Eta beste gauza bat, eta ni honen atzetik nabil, ustietan. Eta da gure barri zueia 50 urte etxea dijuala. Bere garaian, zona pribatua esan musika. Bai. Bueno, Sí. musika eskolata, ziren pribatuak, eta gero, ja, hauteskundiakein eta bar, eta ja privatizazio hori juntzanean, kendu ziguten, paeten gainetikan, saria kendu intzeuen. Eta orduan posikan neoteko morukua izan zan. Bueno, ja pribatu ez da, herrizena da, bai, hori da. Eta nik esaten dut, zergaitikan ez, paetxarri hori kendu hortikan. Osea, hori apurtu, eta bihardan kondizioetan bajaunia eta dana, oain asentzora dator, zaraino, ez? Osea, musika eskolaino. Bestia ikutu gabero, endiokan ez dakigu gertatuko dan. Baina zergaitikan ez ja, musika eskolako atea onditxikan, junbiarrenien ziletatikan, ikastoletatik etorritza, araño junbiarrenien, zergaitikan ez, orgoitxikan paetori kendu, eta bide poli bat ipini, porque lurra ere bado, osea, ez da, zaila ezilaik esan. Bai, eskola juteko, ezka ikustetizu, goitxikan bera juteko dana dala. Eta garbitxasune ongo litzake, eta kotxiek aparkatuta ere, bertane ongo liake. Osea, ez dakit noleza. Bai. Zordura esan nuan, bi edo iru. Juntzan hileko kalaputxin, hauzia parrapagan dietxio kalaputxiri, dio. Edo hile hontan izan da? Zuen hauzua agertzen dana? Zer da, hontan o aurrekuan izan zen? Ez. Aurrekuan. Ana agertzen da? Bai. Musika eskolako egun eta txaleta, Juan Marina. Orduan txetxen, haren pareko etxiak, musika eskolako pareko etxe bloke bisak etxen, zuenako handikan falta, ikastolia falta, kanpo santuan beha bakarrik. Ez que zu pentsatu... Zer aldatu dian gauzak, Egongo baliak nere edadeko pertsonak esango lizuek, hori dana, terren hori dana, musika eskola dagoan terren hori guztia, zan, bertako nausixak eta umiak eta jolasteko. Hori guztia zan jolasteko eta preparatzeko. Eta gero, klar, alkate jaunak eta ere, gana dala. Eta, bakutsak etxen dut, nahi doana. Bueno, momentu baten. Ja gaurrez, igual ez da gutxitzen. Baina, eta hori gertatu zen, eta gero pribatu entzat, eta privatizazio horren ondorio, gero etorri zen, eta tan oposikan sariak endu zeuelako. Eta paeta ez dugu bota biharrala. Osa, lehengo galderia, orduan. Eta ja gaur ja edatien aurrean ikua. Vale. Este idea txarra. Erozen kasutan, aipatu dezunez, igogailua, Jose Maria Altzibarra musika eskola lotuko dituena, hori bere martxan dihua, azte santurako usted nahi duguela martxan dipini? Bueno, igual dio. Gero ondoren, musika eskola paretikan gora dihua, bigarren igogailu bat.
Bai. Bueno. Barkau, berri kreer hori, barrixuan, aituet, aurrenengo fazia egine bai, Hori neu zabaldutako badalako. 5.000 bider. Bueno, a ver si vemos si creemos. Bueno, ¿eh? nik nahi Bueno, zonuke... ez, baina, Bai, esan ulertzen dizut, dizut. hori datorrenian, igual momentu izan likela horrekin batea pentsatzeko aipatzen ari izan hori, bisa batea planteatzeko. Hori da, eske... Hori. Da, batez ere... Mira, badatorrela, Bai. beraz y creerás. Bai, batez ere da lekua, eske behia ere ez da aprobetsatzen Bai, behar bai, bai. bezala. Bai. Txakurra bakarrikan ibiltzen dira. Umiak india ez atrebitzen bajatzen. Ni ez naiz atrebitzen bajatzen. Porque umia bedarreta eta kotri eta txakurrak ibiltzen dira. Ez Ja. leike. Eta txakurrak ere, bueno, bihar diaz esaten duenez. Bueno, ni Jose Maria Alzibarro eta Amaidu Arrindikan nator. A ber, berri creemos o ikusiko reu, eta guze ikusi behar deu paradatikan entzuzko muturrea, ia jende nausixia, dana geruta edadetu kojogoz, erdi invalidua, danak. Gero, ara alau eta gainetik ez dakau nun aparkatu ez dauelako aparkalekuikan. Eta beti esateizuet, eta hain ere esan dezu ezeuek jende gitxi sostela udaletxian. Baina neri gustatuko litzaketela urtien pare babider aragora jun eta ura dana ikusi. Gaur nahi goizian. Eontzea, ez Gaur goizian egon nahi. Kerrar, ez eitxut ikusi. Gaina esan dit, betu, eta zeure bizilagun batek esan dit, justu, goian indeu uran bajadia bestaldeak abota, ze barrura sartzen zitzei zuen, jori bilida hortan, eta oain, erdiko eskaileretane, bierromen da, areare eroitzela. Eta gaur goizian egon nahi, zeure hausoko, ez da egin nola izena hon, baina zeure hausoko bat egin. Bueno, berdin dio. Bertan egon nahi, justu goizian. Eta, a ber, behi dau, udaletxiak esaten deu, kaminuri ez da leurona tokatzen zakola diputazioai. Aurrokoen egon ginen diputaziokuakin da, ez, hemen guk ezin deuen. Etortzen dira diputaziokuak. Bat, garbitzea, etortzen dianian, urtien beino, eta etxen dugu, pasau katxarro hori bedardana bota eta dana lurrea. Etxe guk, etxe aurrian, arraskia dauan hor inguruan, etxen dugu laga zikindanak, eta azera txikixea dauena, jendia eoseitxio aragania juleikena, ez doa zeraik. Ondarrago itxika miltzen dana, dana zazixak, hartuta dobeian. Gero... Zuen etxe bestaldian. Aurrian, etxeko aurreparian. Bidian bestaldian baina. Bai. Eta gero etxen dugu gaina garbitzu, eta arraski ere behi dauez, neu ibiltzen nahi beti protestan, beurakin, eta arraskietaren neu ibiltzen nahi garbitzen, eta 5 metro goruz da 5 metro berutz, neu garbitzen dut, urtian. Oain, ja hasi nahi ezin nahi txea. Bale, hori bat. Gero beste bat, a ber, esantzia zuen aurrekoen ere ez, baina zer doz, privatizazioak batzuk geixo leku batzu zaindu bierdiela eta bestiak ez? Ez do privatizazioak ez. Gure atzeko udaletxien terrenuak toixu aurria, osea, gure atzeko solua, behin garbitzen dana, 6-7 betetik behin, toixuneko aurria 7 bider garbitzen da, zainduta dakaue. Eta are zer dak eskubide... Bateko 7? Bai. Ez, hori ez tondo. Ez, baina 3 bider bai. Oangoan, bai. ekaina paino lehenua garbitzu zan. Berdinetan ez tondo, Ekaina paino lehenua, eta galbaizu eta lotzatzeko esan, jendi ibiltzen dandik, eta isa 2 metroko sakarra zauan. Bai. Eta geu ibiltzen gira, eta nikan lorak eta sartxetxut eta azkenien askauin. Ja. Bagizu zindan. Bat hori, beste bat. Azkenengo txian atzeko aldia. Beste bat, iake aparkalekuik ez dakau, pasiatzea nahi balden behukun, beruz jun leike, baina gero goruz juteko, kostau itxentzako. Goruz ezin gehiagun, kamino erten bihar dugu. Eta antomuia gainetik etortzeian bezala. Eta beti izatetera. Atzeko lokal aura udaletxien anana. Han ezileikein izer. A ber, aura dana, pizkat txukundu, ipini aulki batzuk, eta iake jende nausixia dauan. Atzeko lokala, esan duzu? Bueno, terrenua, atzeko terrenu aura. Iake jende nausixia badaon. Laroetu urteko jendietara. Hausoko eon leku bat? Bai, aulki batzuk ipini, bota, ez, aurare doin da, bakuitza behan nahi doana. Batetaka berezat solu hartuta, bestietak hartuta aura beretzat jardinia. Eta da, kakazarra. Tezaten dut, malamanea auraan, eta guiak ezin gehan bajatu eta altza,
ja, hemendik aurreak, tokauen gozakuta. Ja. Han ipini aulki batzuk, txukundu aura, eta gitxienian pasio bat, antzen bueltaka barare, egoteko, ezilik izerrerein. Aldain. Aldain, baina bada martonekin. Bueno, aldain, esan, udalan herrixean terrenua eta baldin bada, jakin aldalain. Terrenua da. Guazen ikustea, ze aukera egon leik ezen, bueno, eta lehen esan deuna, bixar hau gola ikusteko, eta dana batea ezin baldirelike, bueno, gaur ipinikeu bi fila banko. Eta bixar beste bi, eta jungo gea osatzen da. Mira, bueno, guazen ikustea zezen leiken. Bai, baina Eta zego esatezuna, azkenian hor hausuan, eoteko moduko leku bat baldin bakazue, hor gaina, hor asko ez gea pasatzen, ez? Galbaixo aldea guazen nian da, bai, baina askotan ikusten da, usoko etxietako jendia, ataixan. Bai, behian. Ataixan eonian, ez? Behian, bai. Horren, eonian, ataixan eon leiken bezala, atzealdian, parke alde hortan, itxasoa behira eta beste modu batea eoteko aukeria baldin bado, aukera hori aprobetxean behar da. Bai, porque maioria ere geuke indakua da, Bai. eta geuki pinitxe geu jarritxa. Bai, Eta penia daura... hori ere nik uste... Bai, baina hau ez da lehenengo aldiz esaten detena, denporia da Bai, eta neukeren entzun izan dut, behin baino isotan. Peni mateitz, adeseatele burreatzen izetako. Badakitz, jende bitxizoz dela, dane urreatzeko. Sasoi baten toixu batek esan zian. Ondo iruditzen zato laiz etortzeko, porque gu arare dane ezin geha jauta, bale? Baina ezke azkenian aspertu etxentzeatzea eta urrea esaten ere. Eta gero kotxiak zelibiltzen dira. Ze pasada. Bai, aburo. Eta gainoain barake arranke hori. Hori pasadiera baina. Ezin geha grazia dakauna eskalietak eta barandia eta dana eta... Muretia da gaso. Eta gero beste bat. Lurrian dakaun baldosia. Beltza ez, beltza baino gehizokua. Han udaberri aldea barare guain neuara eta bueno. Pasa, baina udaberri aldea barare, porque geu ibiltzen geha. Legiak inda, sepiluak inda. Horra kotxia altzatu like? Ez dakitxan arrampla altan. Ez, esateizu, mankomunidadiak dakalako tarmankulo bat, bueno, makina bat. Bai. Zea, lurra garbitzeko berezi xadana. Baina du leku bat ez du etxen dana. Bueno, ikusik eu. Baina, aurra garbitzu, bai. Oain ez eskatzen oain etxekoik. Porque oain dator neua eta ez deun mehezi igual. Baina udaberri aldea, arekin ere akordu euki. Erki. Bai. Bueno, oain sartuko naiz, zeakin, ikastolako zugaitzak, ja etxeko telatua baino ere, 10 edo 20 metro altu doz. Eta zerbait enbiarko da. Vale. Nik teknikuai... Hor bado udaletxian dokumento bat, pasu izu dion, 2019 eintzana, eta agertzen dira herriko arbola batzu doz identifikauta tratamendu berezi bat emateko. Batzuk podatu, moztu, beste batzuk, en fin, bakoitzai bere biharra ematia. Horren, dokumentu hori dagoanez, igual dokumentu horretan ere sartukeu, ikastolako arbolak. Sartu... Arbolak indo araz hori, sartzen dira umetan, landaratan, geu sartutakoa diaz. Eta politxat, ura botatzei xau da, zeladator gora bat, eharra eta, aiatzen da puntu bat, arriskua sortzeaino aiatzei jala. Eta telatuak ere, lehen urtien behin garbitzen malin bazian, kanaletako dana dela, oain ja juntzan urtien ere, bi edo 3 aldiz garbitzu zian. Zergetik, ostruak ere, abiltzen diaz gainea, eta ez da hori baizik. Arriskua do, adarren bat, amilu eskeo gainea datorrela. Noiz izan zagoen dela 2-3 urte moztu gendun bat, ikastola aurreko ze bat, aurra ja zauan, ez da izela zauan, moztu behar izan zagoen. Tilua zan aurra. Eta benetan, han beste zuiz bat sartuko balitzere, txarrez litzake izango, itzala ematen doalako. Eta ni posikano, zuitzak, bero... Bai.
Adelante. Bueno, yo 3 cositas también. No le hemos entendido a Javichu, pero yo también de los dormitorios dan atrás y a mí los chavales me tiran ¿Que vives piedra. ahí también? Donde, Sí, Vale. los Vale. dormitorios Sí, tengo el balcón atrás. Hay otra petición justo con lo mismo que han escrito que Tengo que os una echan bolladura. cosas. Sí. Tengo una bolladura, sé que le han roto cristales a otra y tengo ¿Desde, aquí la ¿Desde dónde? Desde del el patio de patio. la Ah, de la Icastola. Hace 2 o 3 años, no sé si fue Sí. a ti o a alguna, y Fui se yo. dio el toque y se entendió. Bueno, Fui a hablar con la maestra o con la que está Sí. allí y me dijo que después de la clase que ella no se hace responsable. Pero yo estoy en casa y es cuando salen los chavales al recreo, en vez de estar en el parque, se van donde están las papeleras, tiran piedras y tengo recién puesta la puerta, que tengo aquí la fotografía, una bolladura. Vale, esto hablaremos con la Icastola, hablaremos nosotros directamente con ellos. Sé que hace 2 años hubo un momento que rompieron persianas Sí, y y se les cristales dio un también. toque, entendíamos por lo menos, hasta que he visto hoy, entendía que se había terminado, que ya no había más, pero entiendo, o por lo que veo no. Por Pues lo que tengo veo ya eres la segunda, porque tengo la aquí otra... la fotografía. Vale. A mi cuenta, hablo con la Icastola, hablo con, Vale. con la dirección y sea Vale. en horario de Icastola o sea fuera de la Icastola, digamos, ahí hay una parte de educación y se entiende que Para los que niños no van a la salgan- escuela, pues eso, Sí. dentro de lo que cabe, dentro de otras muchas cosas, para que les eduquen. Entonces, pues tendrán que localizar quiénes son y hacer un trabajo con ellos para que no se repita, ¿vale? O que Pero- no salgan del parque, que no vayan... no, al final coartarles el sitio no es porque al final saldrán de ahí y le romperán la persiana al otro. Sí, te quería decir. Es trabajar con ellos y que sean Vale, conscientes y que está pasando y que trabajen con los Vale, niños para vale. que no vuelva a trabajar. Aún y todo, cuando me veáis en el barrio, o sea, pararme No, tranquilamente y me pero- contáis, ¿eh? Sí, pero no está bien ahí en la calle parar y ¿Sabes, y sabes contar qué nos estas pasa? cosas. A mí, por ejemplo, me pasa... Estabas tú cuando yo fui a decirle a las madres... Sí, sí, y desde Que fui a entonces no hemos... protestar. Claro, si pasan 2 años y nosotros no nos hemos enterado de nada, claro, has venido muy bien y estamos Pues no hablando iba a muy bien, venir, pero ¿eh? muchas veces nos pasa, nos llega un vecino y, joder, es que la farola de mi casa está fundida y nos está montando... Lleva 3 meses fundida. No, nos monta un Cristo ¡guau! Y le dices, vale, ¿desde cuándo? ¡Lleva 3 meses! Ya, si hubieras venido el primer día... Sí, no, sí. no vendrías así de cabreo, claro, a los 3 meses ya llevas un cabreo de 3 pares. Ya, ya. Pero claro, decirme tranquilamente. De O acuerdo. sea, prefiero saber desde el principio que no se vaya agravando el tema, te destrocen De la casa acuerdo. y luego ya es tarde. ¿Vale? O sea, que cualquier cosa me decís. ¿eh? Vale, de acuerdo, gracias. Luego otro tema que creo que le ha tocado esta chica, lo de las palomas. Tengo los balcones de asco, de heces. Me apunto a esa también. De heces, Y yo también. de asco. Limpias al momento otra vez. Ahí y tenemos primero los balcones. Yo, si os Sí. fijáis, tengo con Pita, porque Sí. porque tenía ahí... Yo localicé una persona que le echaba comida, fue a donde ella, le dije, me dijo que sí, que no iba a echar más. A los meses aparecieron las palomas otra vez, le pillé echando, tuve un Cristo de la leche con ella, desapareció otra vez y ahora han empezado a aparecer otra vez las palomas. Y lo más peligroso... Y lo más peligroso es que se eche el arroz en la, Y vienen hasta en la gaviotas, calle. ¿eh? Hasta gaviotas vienen. Entonces, yo la última vez a esa persona le dije, la siguiente vez no voy a venir yo, voy a mandar a los municipales Claro, directamente. porque no es cosa de que nos discutamos con ella. La semana pasada aparcó el coche delante del Chalapanta, se fue a la parte trasera, echó pan y echó... Jesús. Ah, bai, Osea, expresamente botatzea. Joder. Bai. Ja. No, si a las 8 menos 5, delante de la Coña, farola coche arriba etorri. hay claqueteo de palomas. Y a las Y 7. hay hasta gaviotas, ¿eh? Sí. Tenemos ese problema con las palomas, tenemos ahí arriba, tenemos aquí en la parte vieja, tenemos en otros sitios. Cuando hemos hablado de ratones, digo lo mismo. Las palomas van a la comida.
No hay otra. Donde hay comida. Entonces, cada año o 2 años o 3 años, hace tiempo que no se ha hecho en Nutricu, se suele hacer con la mancomunidad, se suele hacer, se les da de comer, o sea, digamos, se controla, digamos, la población de palomas, porque, por ejemplo, aquí en la cárcava, aquí tenemos una cárcava en Sabiel, o sea, si os enseño fotos, o sea, es impresionante, o sea, la cantidad de palomas que hay. Entonces, bueno, mientras estamos alimentando a los animales salvajes, digamos, se van a seguir reproduciendo, van a tener más y más y más y más y más. Lo mismo pasa con los gatos y otras con muchas cosas. Entonces, muchas veces, la excusa o lo que se escucha es que yo quiero a los animales. El tema es, si queremos a los gatos, por ejemplo, hay una asociación en nuestro pueblo que están controlando los gatos, que les dan les dan alimentos, cuando están enfermos los cuidan. Entonces, si queremos tanto a los animales, tenéis las puertas abiertas en esas asociaciones y ya vais coordinado con todo esto. Claro, lo que no puede ser es, me gustan los animales y echo comida en cualquier sitio. El gato viene, termina o no termina, viene la rata, come la rata, luego viene la paloma y y tenemos un circo que parece esto Cabárceno. Entonces, si queremos a los animales, lo mejor que podemos hacer por los gatos, por ejemplo, es la asociación que son Ausokatu. Si no tenéis el contacto, o sea, venís, os damos el contacto. Tienen, digamos, brigadillas por barrios, cuidan a los gatos, si están enfermos los llevan, los tienen en cuarentena. O sea, es la mejor manera que tenéis para cuidar a los animales. Y lo mismo con todo lo demás. Si queremos a las palomas, al final, si hay muchas palomas, lo que se va a hacer es, se les da de comer, se les pilla y se les lleva. O sea, no se matan los animales, pero se hace un control, porque al final se convierten en plagas. Sí, pero también hay gente que se dedica a matar los gatos. Que también mal. Que también mal. O sea... Eso ya no. Benenuakin no. Ja, ba. Ja. Hoi da. Bai, osea, ustu... Bai. Tema palomas en el barrio. Bueno, lo apunto, pero es el pan mío de todos los días. Es una cosa que lo vivo personalmente. Sí. Que sí. Espera, Espera, que no he terminado. A mí esto es lo que más. A mí toda la propaganda, por favor. Nosotros no sabemos el vasco. Vale. Y eso, por una persona estoy enterada de todo. Porque si no, no me entero. Las pantallas todos en euskera, por lo menos en las dos idiomas. Vale. Hay cosas... Todo lo del ayuntamiento. Yo creo que yo aporto también. Vale. No entiendo nada, mi marido tampoco. ¿Sueles andar con el... O sea, el móvil lo utilizas con asiduidad? O sea, sí, normalmente. O sea, sabes utilizar. Vale, tenemos Telegram. Telegram es una aplicación. Y yo luego sí, te lo verde, ¿no? No, es otra. Como, luego te lo explico. Es como un WhatsApp, ¿vale? Lo único que es mucho más seguro, es anónimo, o sea, y es, digamos, es una vía de comunicación que tenemos todos los días, se mandan recordatorios. Todo lo que está en la pantalla, lo que se manda a buzón, todo aparece ahí. Lo bueno que tiene esta aplicación es que se puede configurar para que se traduzca directamente al idioma que quieras. Es decir, aunque nosotros escribamos en euskera y lo mandemos en euskera, directamente te traduce. Tenemos a migrantes que no saben ni euskera ni castellano, tenemos a mucha gente que no sabe euskera y entonces esa aplicación ya directamente te da la opción de que te traduzca directamente, ¿vale? Por eso lo utilizamos en parte, dentro de otras muchas. Luego al terminar te ayudo y te lo pongo. Pero bueno, antes el programa de fiesta y todo venía todo en vasco, que me parece muy bien, por eso estamos aquí.
pero luego te venía una hoja o atrás te venía un poquito Vale. que nos enteráramos. Vale. Porque es que no te enteras de nada. Sí, algunas veces lo que hemos... La agenda también te viene todo en... Vale, algunas veces lo que hemos llegado a hacer es con una dirección, entras ahí y te tienes en castellano también. Cosas que vemos un poco, el tema de bonos, el tema de barrio a barrio, lo de los perros, Sí, hay eso cosas sí, un eso he poquito leído. tal, Eso sí. digamos que son, ¿cómo lo diría? Al final... Vale. Vale. Incluso Anotamos. gente de aquí que no saben tampoco. Anotamos. Aún y todo, luego os ayudo No con quiero el... nombrar a esa persona, pero gracias a esa persona estoy informada de todo eso, porque no sé nada. Vale, aún y todo, luego os ayudo con el tema del Telegram, a ver si os puede ayudar, porque os traduce directamente, ¿vale? Y entonces os podéis meter en la dinámica ya directamente. Vale. Eh, Muchas gracias, ¿eh? Es que ricasco. A ti, a vosotros, a todos, a todas. A ver, yo quería preguntar si lo de la playa, los autobuses de la playa, si podría ser que desde que empieza la temporada de junio a septiembre sería el mismo horario. Acércate más. Sería el mismo horario. Porque claro, hay mucha gente que al quitar los sábados y domingos se queda colgada, incluida yo, que soy usuaria diaria. Entonces Vale. no sé si se podría hacer ¿Los eso. sábados y domingos no suele haber o qué? en No, junio, junio y septiembre Ah, no. vale, junio vale, y vale. septiembre. Ya. Y claro, cuando hace muy bueno, los sábados la gente dice, Vale, ¿cómo? hori- Pero hori izan. ¿no hay autobús? Pues no hay autobús. Me preguntan a mí porque soy de siempre. Entonces, a ver si es posible, si sería posible eso. Son 2 semanas de cada eso. Vale. Ya. Hori izango zen. Bai. Sí, porque hay alguna gente que se queda ahí y me dice, uy, que sábados y domingos se quedan colgadas. Vale. No hay autobús y a ver cómo Vale, subes, porque hay mucha pues gente de San Nicolás y todo. Bai. Bakizue, jo, nik bakizue esan dez, baina neuk ere ez dakit, inarre jakinku. Bakizue zenbat jendek erabiltzuan autobusak galbaixo altzatzeko, inartzen bazian? 600 olako zerbait. Gehiago txian? Ez, doblauta zan asuntua. Bai, 600, ez. Sí. Ez. 600 piko eurosia, 1.200. Hori da, Bai. hori bai. 1.200 lagunek hartu zeuen gorako. Ja, Zanet, autobusa da gauza, bueno, ez dagoanian, ba, esto, ba, dagoanian erabilitzen da. Bai. Hor, igual, buelta bat eman biharko da, eta lehen esan detena noako esan det, ez dakit noako esan deten. Olatz, bai, hango eserlekuak eta nun ipini, eta hor, igual, playako autobus horren erabiltzaileekin, igual, bileratxo batzuk edo enbiarko ja, eta ikusi ordute gixak, eta pixkat hitzein ez. Bai, dudagabe. Bai, ala da. Erki? Josu? Bueno, nik bi gora berakat bakarrik, bi punto. Bat, lehen ibiligea arratoien gora berataz, ez? Bai. Arratoien etxia, baina nagusia ikastetxe aldamenien dakau. Eta da, Samielko zubixen aura, txarrikei aura duna. Han solua miskiek eukizoan, ba? Bai. Hori bat zoan. Han arratoia pilua, azkenengoz atzo. Bai, Atzo, han kalogeru nekua bak etxia, ba? Lehen esan deuna, ez? Kalogeru daken etxia. Hori da. Handik, juntzan, katu handi bat, bi arratoi aldamenien zakala, launtzen, zelaleken katuak, lehen esan dugu janetzen dola arratoia, laguntzen, eta han, bestaldia miskiakoan, atia, zela zulua dakazen, laundu araino, katua buelta eta arratoia kantza. Eta ni askotan pasatzen nahi, eta aurra da, baina nahi deten esan da, azkenean, aurra aber udaletxiak, o pribaua balin bara, aurre eziliken,
garbitzu bizkat. Bai. Ikastetxe baten aldamenia, bai, aurko txarrikortzia... Importantia da, eta gaur goizian ere, onako, hemen, ogan batzen jasota, abisu bat jaso deu, arrutineko parian, hortxe izangoa. Bai. Arrutineko dendia. Arrutitarra bertan bizia. Dendia eukizuan ba. Bai. Haren parian, ez? Bai. Hane, Samilbidetikan askia bajatzeko bidian, hori da, bai. Bertan eskuinan. Bai, toki, berrin itxio jaso dugu, beste oar bat ere, bai. Eta azkenian hori, batu, bilera honek balizu dugu ez osetako, behatu, ontako balizu dugu adibidez. Guk, inarrek esan duan bezala, dakau, ayuntamentuak, nik uste ayuntamentu danok eukibieula, obligazioa dakaula eukitzeko, plagen aurkako tratamenduak etxen dituen enpresakin trato bat ukibieu, hitzarmen bat edo kontrato bat ukibieu, herrixan gertaulik ezen plagak eta olako gauzak, olako gauzai erantzutzeko. Horre oten dira bi lan mota, bat preventibua, hau da, arazoak gertau aurretikan etxen dan lanketa, urtean ziarrekua, aldiro etortzen dira, tepintzeu ez toki batzuetan, eurak pentsatzen duen, bai. Eta bigarren joka bidia edo izaten da, identifikau ezkeo arazo puntual bat, oantxe dakau, hementxe dakau, alako problemia, etorri eta atenditu etxegu ez da. Horren, guetzat oso garrantzitsua da, identifikatzea olako tokixak, katuak arratoi laguntzen behizue, antzo zebado, diskotekia oso zebado. Orduan, enpresa horri guk esateko, alako tokitxajun, da alako problemia dakau. Importantia da. Horretxio bakarria, batzarra justifikatzen da. Do, mutriko ezakera bat, erdi-erdian, eta han, kanpoti behidauta ikastetxe aldamenian, aurra txarrikei bat ikusten da. Bai. Ez ala? Bai. Lehen nintxaura arbolia, oan lehortuta du. Eta dana han, aurra garbitzu go. Baten bati ezano, udaletxiek ezin behu, pribaua balin bada, bezegitzu garbitzea. Bai. Ez? Bai. Hori, Josu, dakau, terren hori bezala, herri barruan ere bai etxe zarrak, eta badakau pixkat hori ere laneako apuntietan dakau hori. Tokixak eta eraikinak pixkat txukuntzeko, eta arriskua izan likezenak eta arriskuak entzeko, eta bai. Zer? Sugia? Bai, Gero sugia. Arratuiak amaitzea nian, zer jateue. Ikusitza, behar zainko estudizio bat entzabena, baina hori dala urtiak, entzabena. Eta etxietatik hasibiako ginekela, ze botatzen da komuneko ikutekan. Bai, hori bai. Paperak berak enya, arratoiak ebrak, paperak enya etxiak. Bai. Bai. Ostra. Zubian kontra elefantia, eta elefantia kontra edora, Bai. Bai, Josu. Bigarren puntua da sakarrontziena. Sakarrontzia, plastiko botatzeko deixente, bestiak bai deixente, baina paperena ikusten gaizki. Zer etxein, nik talaixakat etxian. Eta aurrian daka, ontzia. Eta are, zele estua dakan, jende asko gairu ateu, plastikuetan paperak. Plastikoko boltza hundixan paperak. Baina paperarek ateatzia plastikotek oso zaila da. Enbizu, saka plastiku bai, eta enbizu zuluan ipini, eta laundu eskuakin. Eta itxuraz danez, han moilan ikusiret, sakarrontzixak, papereskuak, zulo hundixak dakela. Zulo hundixo bizkat, han moilan dozenak. Berria jarrituenak. Bai. Handoz, oandik, bertan ipitzo genio, oandik ez diala. Bai, hori da, berria jarrituenak. Eta zeu botatzezu heladio aurrian. Bai,
Eladio aurrian aurreko paper zea daude, kontainerrak. Osa, borobilakin, ez da? Nun, gure etxe aurrian? Eladio kortan. Baina urdina daka ez dua. Bai. Nik ere botatzen denean plastiko barruan, jute nahi, sartze plastikoa marroia, eta bultzaka, eta azkenian astindu barrura. Eta eskatzeten da, hor, zulo handixo ibiltzeko, moiakua bezalo handixo. Hor kontua dana. Zeraitzi jende asko ketxeu, ara bota, beste sakarrontzira. Hor kontua dana da, oain, kamioi danak jasoko ditu kontainer guztiak lateralki. Hartuko ditu iskinetian eta botein goitue. Beste leku danetan, zeuenian aurrenengo leku izan zen kutsakoakin batea aldatu zana eta hola jasotzeana. Lehenko igluak zian, iglu moduan. Etortze zan grua eta altzaite zoan eta igo. Hola leku danetan eukideu danok oain arte. Eta oaindik leku batzutan badazkau. Kontua dana oain azidianian kontainer berria jartzen beste leku danetan, zulua hundixo da, zeuek eladio aurrean, o kutxan, o dakenak baino. Orduan, nik apuntatuet, mankomunitateakin itzeingoet, oaingo hontan berrixa jartzen nahi diala, aber, aurretik jarrita zen eukaten nahi, altzaizuen beste danan berdina jarri. Apuntauta, nere kontu, eta posible balima da, eskakizuna bihar bertan ingoet. Zerretxek argi eta garbik uste, jendiak erueteu, eta ez ibiltziaren lan horrekin botatzen, botatzeu sakarrontzira. Grisea botatzeu. Nere kontu? Errestazuna, ema bintzat. Oso, ondo. Azkenengoko bat, eta ja zakin jungo ga. Txoina, momentu bat. Oain dela aspaldi esan zien, tranquil biziera entxa, laster diogua, asentzora, kanpo fuoletik, patxuela zeneko aragoraino. Lehen urtean esan zizuen hemen. Bai, eta aragoraino hori jua eta jungo zeate bakarrikan kaminotikan aldatza altatu biherrenean jun kanpo fuleko araino eta handikan asentzora ura, ez da galbaixo bao, arnoa, noru zuntzan, nun gelditxura? Leku berdinean, lehen urteko leku berdinean. Bai, antxe papelian. Atxe dozi bujeuta txukun, ekutzeko izut, politxado. Hor, asentzore hori do lotuta, hor, patxuela zeneko txaletan aldamenian eingo dian etxiakin. Etxearekin lotuta do. Etxearek, oain momentuan geuta doz, horrek arrankatzeuen pixkat asentzoran ilusioak ere horrontxe arrankatuko berriz. Arekin batean jun behar da hori. Bai. Eta, karo, eta guk hori ikusten deunian papeletan, da pixkate presentatzea dokumentuak eta geu ere emozionau etxen geha, eta juten geha emozionauta zureana, eta emozionatzen zaitxugu, eta danontzako kaltia. Porque etxen deu ilusioa, eta gero... Bai. Neri ikusten dira, neri ikusitxe hola bezaten zien, tranquil, asentzore eukiko zuta, baina ikustet ez. Jungo geha eta asentzorik ez dugu ikusiko. Juna horretik handik ikusik ez zu. Eunda bat urte pentsatzen duen zitzia. Neuk ere pentsatzen noan eun urte, baina gaur eman dien trakariak inez ez duzten. Zueko hendikan makina gerra mamerde zuen hendikan. Mira, bai, arrazioa kasu. Hombre, dudik ez. Bai. Dudagabe. Emateu ez ez esan duna, inoiz ez da jun. Bai, dudagabe. Venga, bai. Vale, bueno, ez listo, bai, bukatzeko. Gure entradako, osake, ez ikastolako arpegira, ez barruko jardina eta dakaun topos. Atzekaldian, bai, iribeleko parkia esango dago eten. Etxe bizitza batzu, dakarre zuaitzak etxian sartuta, kasi. Iez badakit podauen zian, mostuen zakon, jakon puntia. Baina, karo, berdin da, badatoz gorut. Udan gaina zuaitza egoten danian horriz bete eta bizi-bizi, etxeta sartzen gakue zuaitzak. Eta orduan, hombre, huestou nahi hartut zuaitza mostute. Baina, bueno, ya posibilidadea badao. Beste, por ejemplo, aurrera hoa trasplantatu.
Eske gure hauzuan daoz, zetuak erdixan, da zuaitzak etxe joten. Osa, ez dakit nize jardinero egon zanan. Apuntauta. Apuntaudet. Vale. Kapalitz intxaurrak edo intxaurra jasotzeko ere, txetik? Vale, etxian. Erki, bueno, pixkate horrek zuek esan dakoak, oain gauza gehiago komentatuko deu, zuekin partekatuko deu, batetik buzoi, esan detena, buzoietan jasotakua edo emailez edo jasotakua ordenadoretikan, zuek entzun gauzak eta okurretzen bazatzue beste zoze, gero ere alde zuek komentau, Luego, si tenéis más cosas, si ahora algo que oís y decís, joder, pues bueno, pues podéis luego echar más. Antes de entrar con las peticiones, digamos, que han llegado por internet, justo komenta iso badao YouTubetik zuzenian indauena, leheno esan dezuenak intzan, kepaketa esan duena, karreteran, barandillak eta segurtasun kontua, eta bueno, iraiak aipatzeko, ez ton beste moduikan kotxian veloziadea jisteko. Hor, beti da, errepide zaiak, badenak eta olako gauzak, bueno, beti esesko kontua. Ez teu nahi... Gipuzkoan prohibitxutado. Bizkaian posible da, Gipuzkoan ez. Ola da. Ondarriban bertan, badoz, olako saltuak ez, tutuf. Gipuzkoan ez tezu ikusiko. Ikusten badezue Gipuzkoan, tutuf, olako salto bat, bai. Atea argazkia. Badene ikusten badezue, ez, bide hori ez da diputazioena. Bide hori da, herrixan da. Adibidez, mutrikun nundak hau tutuf hori. Ordo. Ez, oantxe indeuna. Baina, bueno, Isabel Lobianon. Hemen goizan, bide horrek guria dia. Zeba ez to? Karretera diputazioa nada. Diputazioan bidea dalako. Guk ezin dugu ikutu hori. Ez teuela atzen. Bestela, entzuzen bera, zuen etxe parian oron beharko zan, salto bat. Saltuet, badena, geldiarazteko. Ez teuela atzen diputazioek. Karretera generalak, beriak dianak. Eta Bizkaian ostea, bai, ikusten diolakuek. Zara, olatza... Eta gero beste sistemia lehen esan detena, eta ez da politxa, eta ez da zea, baina debako ez da velozidadia, deban gehiago da playako kruzeko semaforo hori, semaforua, hor kamariekin zaintzeu hori, eta getarixan, zaraustikan getarixagoa zela, uste dela, horre kotxea, abiadura bizian sartzen dira, orduan, ipini zeuen kamara bat, ez da, berrotamarro zen velozidadekin, eta horre argazkixa eta multia, aburu hori joazenak. Lehengunian ente honitzen, getaixako alkatia posposi dagoela kamariakin. Ez da izan, 1.000 euro jaso ditxula eta. Baina, hor, helburu ez da horren beste dirua, helburua da, hor dabiltzen umiak, dabiltzen pertsonak, lasai ibiltzia. Bueno, etxekuekin, bialdu deuenakin hasiko ga, bakarra du. Hori bai, gero dago, ez diazkoek botatzeu, behi erantzungo jogu pertsonalki, ze atzoko bilerako galderak bialdu ditu, eta hor gaur ez da tokatzen. Eta gero beste badao, irigibelen komentatu dian zueintzak diala eta gabaz farolen argixak parian gehatzen dia, eta inguruan nahiko ilun gelditzen da. Hori ere kontutan hartzia ongo zan. Biratuko dugu, zueitzan kontuakin, farolak eta patze omen dia. Oso no. Etxekuekin hasiko geha, pixkatuen, intentatze duen ordenatzen guneka, Almirante Gaztaineta inguru hortan, resumenak ingoitu, bestela afaixe emango dugu hemen. Hanek komentatzeu, Jose Maria Alzibar Laube, hau da, musika eskola alboko blokia, Almirante Gaztainetan aldea emateuna, eskaileran azpilan gelditzena, komentatzeu, igogailua iten nahi dia, oso berri hona da, asko erraztoko igu, baina behaien portalea sartzeko, eskailerak eukitzen jarraitzen dituela, bai bera eta bai gora. Irisgarritasuna naizta asko erraztuko zaien zeagin, igogailuakin, gero dakela bera eta gero gora. Horren jakitun bagea, ongea lanketa bat hasita dao, behiratu merko litzateke nola, o aldapa bat egin ja, o tunel moduko, o subi moduko bat, o zerbait,
kontutan hartuta doz, naiz eta behar jarri du mai gainean aurretik guk apuntauta geneukan, eta lanketa batzuk irigintzatik eta asidia zerbait egiten hor, ascentsoriakin horraino iritsi, eta gero eskailerak eskailera jeisteko eta gorako. Alik eta jende geixenei eman soluzioa, Vale. Aldatuko gara lekuz, bai? Ibiligan goian demora guztian, Mauloneoko parada ingurua. Mauleon guztoneko paradia, bilan. Hor, Teniente Txurruka 26 inguru hortan, hor dake autobus paradia. Bai, ze gertatzea, portala aurrean dake autobuseko markesina, eta neguan gaizki eta udaran okerro. Zergaitik, jendez betatzezako portala, eskaileretan, jana, zikina, azkenean uda demoralian jasan ezina jartzeula, sakarra. Plaia etortzen den jendia gero bultatzen denean antxe batzea, hori danok ikusteugan. Gazte jendia eta bota dana blast. Sakar poto bat uste dagoela, eta behar gainezkain da, ez da seinale txarra, gainezka etxen badeu, seinalia bete deuena. Mira, gero kaliare dana... Eta gero esateun are bai da, azkenean da okupazioa, bordaletik anatatzea eta dana dago, bale. Orduan, hor dakaun puntua da, sakar kontuakin, inberko dana da, kanpaina txiki bat han bertan komunikazio aldetikan, intentatzeko bertan dagoen jendea kontzientzializatzia, basurak gehitu inberkoia refortzen inberkoia segurazki sakarrontziak, eta pixka han dagoen jendea garbi mantentzeko lanketa bat inberko dugu. Hortaz aparte, aipatzeu bertako semaforua. Han dagoen semaforua mafrekortan, jendearentzako ez dago egoki antolatuta. Zain denbora berdia jartzeko zain denbora asko egon berdala. Hor dagoen arazoa da, eta orain dela 2 urte, ez malima da orain dela urte bete hementxe bertan etorri zian, hango auzoko jendia etorri zan, eta orduan arazoa beste bazan. Orduan kontua da, kotxiak datoz Ondarrotik, kotxiak datoz Debatik, eta gero herritik, San Agustinetik, Kruzia. Eta dago semaforua oinezkoantzat. Etorri zianean arazoa zan, kotxiak zebiltzala, bere zirkuitua zekan, baina emate zienean botoiai eta berdia jartze zanean, San Agustinekoa 10 jartze zan. Orduan, San Agustinekoa gatatzen zian, iaia derrapatzen, eta konturatzen zianeako, ume askoen gainea iatzen zian, o jendian gainea eroritzen zian. Orduan, badakit orduan, intzala replanteo bat intzan, eta oain adibidez, botoia emate joanean, beste danak gorri doz. Osa, kotxi ez da gainea etortzen. Baina hala ere, emateunez, denbora asko itxin, berda? Bai? Birongo deu. Ez daka soluzio oso erraza, ze dia 3 kale juntatzea leku berdin baten, ez du denbora ematen ere ez. Oiek emate joanean, momentuan berdian jartzea ez du denbora ematen beste dana lokalizatzeko. Adibidez, aurreo, kanpo futbolan parian donon semaforua, horrai jotzi osunean, segituan jartzea berdia. Claro, rekta baten zoz, zuzen dator eta jendei denbora emate jo. Horrean, inarri duetzen bezatzu, Arrate Azkarragakin, eta, gero igual horreko komunidadeko ordezkarixekin edo batu ginke, baina baitxare Marisa Gomez eta Iñaki Arritarekin. Eta erdea zengo dut, behaiek ere erdea zuzendu dialako gureana, Entonces, Marisa Gómez y Iñaki Arrita también han expuesto el mismo problema, el semáforo de... Pero añaden un problema más. Venga, va. Y el problema que añaden es que ellos viven dentro de, digamos, de la urbanización nueva que está para adentro. De Yurrita. De Yurrita. Yurrita. Y que para salir de allí tampoco tienen semáforo. En coche. En coche. Entonces ya nos juntamos una más. Bueno, pero ¿esto a qué nos va a llevar? Pues nos va a llevar a sentarnos ahí con un papel y un bolígrafo. Después de la reunión de hoy, o sea, hemengo proposamenak eta jasota, jarri beharko gea Arratekin, Marisakin, Iñakikin eta Usoko ordezkari batzukin, una reunión y tema, semáforo, salidas y entradas del barrio. Regla y cartabón y hacer el croquis, a ver cómo se puede hacer de la mejor manera para que todo pueda tener encaje ahí. Vale, Rubenek komentatzeu Samiela. Oain Samiela goaz. Samielan aldapa, kotzon arrandegitikan Samiela di joan hor daun aldapa hori da oso estua. Baki guzindan, Bai. Eta hor, ostuak diala, umela dala eta irristakorra, oso irristakorre goteala. Komentatzeu, bai linea berdetik sartu zitzaigun oain dela gutxi ere bai,
Oain dela gutxi onda brigada katxerrakin garbitzen, baina horrek bihar du aldiro, eskatzeu aldiro juteko. Osa, garbitu dala, baina, bueno, juteko aldiro. Atzo pixka gai berdina egontzan, Goitiberatik Isabel Obianoako bidiare bai, berdina. Iztuak dia, oso umelak dia, eta segituan iteia ateatzea berdina, eta bihar dian aldapa batzuk bihar deuela konstantemente jugun eta garbitzu, ze oso irristakorrak bihurtzea. Eta gu dakau suerte bat, debakin da zautzekin konparatzen. Herri asko ze politxo dakaula. Baina debak eta zautze daka bentaja bat, lau erdiala. Eta horrean, humedadia eta eurixia tetzen donian, txerriztaria debanda mutrikun ez da berdina. Baina, bueno. Vale. Gero komentat... Hori da gure arazua, baina, bueno, katxerra eta tratamenduak eta... Bai, Hoxe. Baina, neguan da arazua da. Bai. Eta segun ze kale, estua eta segun hola dan, Eta gero gauza bat importantia beti, kalia ematentzako kulpia, baina askotan arazua mentxe du, Goiko plazan, segun ze zapatillakin. Hoxe, ba. Bai. Baina zapatak ere ukitzeuela, bere zapata batekin o beste batekin. Bai. Ja. Ja. Baina hori ja da, errespetua eta elkarbizitza arauak, ez? Zuk ikusten bezu baten bat, nik ikusten bazatxu zen neu jungo nahi. Eta zuk ikusten bezu datorrela ez tegipa, hori da. Hori... Bai. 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 Iaz ere, ingendun Goiko plazan, dana liso hori ere uritxan, dios, eta arrotu, bueno, lastu. Ja. Bai. Venga. Vale, Samigelan jarraituko deu, komentatzeu erresidentzia aurreko kale hori oso estua dala, eta norabide bi norantzako kotxiak, azkenean esatu Esplikatukete. Bai, hor bihar dala, komentatzeu, Samiko janindan bezala, urdinez pintxatu, eta preferentziak eman, oinezkoei, kurpildun aurkitan ateatzen dianian da bisitak eta, pixkat segurtasun bat egoteko. Eta, gehitukoet igual urrungokuakin, komenduko etxiak hasiko dian horretan, leheno komentatu deunak, abel udala prest dagoen pixkat horrea igogailu bat iteko... Barraitezu, Olentzeroi kartak ere badoz, Ona, bai, ez, baina, ja. Ja. Atzo bonitzan rebisatzen gaina, eske atzorek gai berdin egontzan, atzo Isabel Obianokoak eskatzen zuen astensora. Eta komentatzen zuen, astentsoraren malimazan bintzat eskailera mekanikoak. Eta goguan dakat, hemen Ruen susua ontzanean, komentatu zuela Ibarko kuriosidua dira. Han, eskailera mekanikoak jarri zituen, eta kenduin berri izan dituen lekudanetan. Zergaitik, bat, inorrek etzualako pentsau, gurpildun aulkiakin ezin dala jun, hori aurrengo gauza, umien kotxeakin ezin dala jun, eta bigarrena, adineko jendiak bildurra eukitzezuala bertan, aurrenengo golpe hortan erortzeko. Orduan, ikuste zala, gazte pila bat, eskaileretan goraka, eta benetan biertzuan jendia konprakin, oinez, ze...
Bai. Baina goraka bakarrik. Goraka bakarrik. Claro, eta beraka, zeingo dugu. Bai. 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 Ba, arazo asko egontzala Ibarren hori. Adineko jende bat, baina ez dakana igual hainbesteko segurtasuna gorputzan zeakin, aurrengo tiro horrekin golpia hartzeko. Ba, bueno, ostantzian komenduko... Pixka, komendu buelta hori, ez? Beste batek ere Iraia Larrañagak ere galdetzen dugu, komendu inguru hori zela gehatukoan, da, bueno, lehen esan deuna, oain aparkaleku ikusten deuna, hor etxiak dijuaz. Etxeke bloke bat jungoa, etxeak jungoia, eta gero etxe horrek bere azpixen dukikotxu bere garajiak, eta etxe horien eta komenduan bitxartian, horko lehenko mojen solugak eta hori izango da urbanizazioa berdegune parke moduan gatukoa. Batetik hori, eta gero behian gatukoa komendua. Komendua bakizue ayuntamentuei lagazitzakon, horre operazio hori intzeuenian, etxiak etxeko saldu zegoenian terrenu eta komendua ayuntamentuei eman zitzakon, eta komenduakin batea, beste partzela bat, beste terreno zati bat, nun eta erresidentzia aurrian mojen batzia badoa, ba justo hortxe. Horran, hor, gaur egun doa aurrikusitza, 5 solairuko aparkaleku bat. Hori do papeletan, Previsio bat inda, ez dugu esan nahi, hori inbiarkoanik, beste idea batzuk eta ere badoz, baina ez dagoena da dirua hori dan etxeko. Ze hori dana ayuntamentuak enbiarko leuke. Bueno, ikusiko deus aukera dozen. Eta eraikin hori ingo balitz, zetorreko litzake hor, azentzora. San Agustin eta San Miguel. Eta hurrengo paradia, zerura, ez da ize santuna. Lehen esan dezuna ez da, santuti santura. Baina, bueno, hori ere igo gailu ere oso eharri izango litzake. Eta eraikin bat ingo balitz hor, baina hori etorkizunekua da, hori oindik ez dator. Baina bestia bai, etxiak eta urbanizazio hori bai. Eta importantio, kanpofueleko handikaldeko kaxetia otentzan, sarrera kaxetia. Ba, justo hor, hortikan, erresidentzia kale bat sortuko da. Kale bat. Zubi bat, ingo da, eta kotxiak pasatu izango dira, errepidetikan, erresidentziaino. Edo, erresidentziatikan, bestaldeaino. Edo, biseta. Horrean, Rubenek esaten zuan, nik uste Rubenek hemen ipini dola pixka sirikatzeko, ze beak ere honen berri badaki. Beare ontzan, lehen ere, eta bueno, gai isetak hori pintzeko, eta importanti izango dalako hau. Zubi hori etxen danian, Samiela buelta horri, engozako aukera berri bat eman. Eta aukera hori, aztertuen beharko deu, gure artian, eta batez ere gu baino geixo dakixanak ekarritxa, eta eurak lagunduta, ikusi beharko deu, posibilidade bat, igual hortikan sartu, eta ez dakin nundikan, eta gero bestetik erten, direzio bakarri pini, zirkuito batein. Eta harta, kotxiak eliak ezibiliko binorabidetan, eta oinezkoentzako ere toki geixo ongo litzake, eta, bueno, azterketa hori einkizun gehatzen zaku. Baina, kale hori izango elemento berri bat, gaur egun ez dakauna herrixan, eta posibilidade berrixak emango diguna. Una nueva calle, entre la carretera, desde donde está el aparcamiento ahora, en el campo de fútbol, desde allí hasta San Miguel, a la residencia. Ahí va, en la parte de detrás de la portería del campo de fútbol, ahí va. Una, No, en la otra portería. El parque. Ahí. Bueno, ahí. Zeuri, etortziarren. Ahí. Eta, hausoko... Igualda. Hausoko jendia iesan, representante ona zehala. Esa calle, que nos va a ofrecer nuevas oportunidades para el barrio y para la circulación y, bueno, en fin, ya veremos, a ver qué sale. Vale. Venga, urrengo deu. Vale, vamos a coger marcha.
Andoni nos comenta, bueno, itein dugun galdera da, haberse baldintza bete behar dan, elbarrituen aparkalekuan zure kotxea matrikula jartzeko. Jose Maria Alzibarren badago, eta ez dut ikusi beste inor. Vale, bueno, comenta que en José María Alcíbar, en la calle José María Alcíbar, hay una plaza reservada para minusválidos con una matrícula ya establecida. Y a ver, bueno, ¿por qué? Bai. Vale. Bueno, askarriak. A ver, hori, mutrikun normalian ez dia nola reservautako matrikulak ustet, edo... Matrikulakin? Hau ba, matrikulakin. Ez, partikularra, norpeantzat, gordeta. Egon dia, a ver, aukerak, hori etxeko aukeria bado, egon bado, araututa do, guk dakau, ezin duentzako, edo, bai, ezintasun dunentzako txartelan erabileratako do ordenantza bat, do arau bat. Eta arau hortan jasotzen da posibilidadia dagoela. Posibilidade hori, ni alkatian nahielako nik esango inarri ez, eta arantxai bai, eta zuri ere ez, eta ari bai ez, hori eziliko lehizan. Horrek eukibieu arrazoi bat, eta arrazoi batzuk onbieia, eta erabaki behar duena, ez da izan behar firmatzen duena, izan behar da dakixana, eta zautzen duena. Eta jendarteko, txartel horrek ezako zein ematen. Baldintza batzu bete biharria da, orduan, hori tramitatzen duenak beak erabaki behar deu zein eman behartzako noez. Eukideu, azte, kasualidadia, baina aurreko aztian eukigen duen eskari bat, ez zuen eskatzen beak matrikulia, baina beak bere hau zuen ez dagoela, eta komeniko litzaiokela, eta semia, bueno, en fin. Eta hortikan azinan tiraka eta zen, jode, ba, honi igual, guazen aztertzea, eta azinan galdezka matrikuli ipintzian eta gero erten deu, beste bi galdera honek, kasualidadiaz, baina denporan segidan etorri dira. Eta gaure jaso dute udaletxeko teknika izan erantzuna kaso konkretu horrena, ni planteatu niona, eta behak zen, Joseba, hemen ez do nahikoa justifikauta, ez dugu ikusten nahikoa arrazoi, matrikulia ipini alizateko. Horrekin nahi detezan, batzuetan esaten dela ez da egoki, eta beste batzuetan esaten da bai da egoki. Altzibarreko kale hortan, kaso hortan, zirkustantziak atenditzuta, erabaki izan, egoki zala, gizon edo kasu erabiltzaile harentzako matrikula zenbakizi ipintzia, eta horrek zioen. Atzo jakin noan, pixka gai honekin ibili egalako astontan, atzo jakin noan, eskatu zeuen bezala, bihar bazakaelako eskatu zeuen bezala, bihar hori itxuraz aldatu intzakue, eta eskatu dugu, oain bere izenian egon biharrik ez dauela. Plaza normala izan dare, igual moldatuko jala eurak. Hori ere eskertzekua da. Esatezu, niretzako, emate izuenian hori, ja esatezu, como Dios, ja badakat nire aura. Ez, nire tokisa dakat biharra dakatenian. Nire biharra ja aldatzen da nian, eta ja ez nagoan nian nezesidade hortan, nire zirkustantziak aldatu baldin baia, hori komunikatziare iruetzen zat gauza haundixea dala, ez da. Itxuraz, bueno, hor bado, aldaketa batzuk ondia itxuraz, ze hori zirkustantzia horrek aldatu dira, eta eurak ere, eta hori da txalotzekua, hori da eskartzekua. Gero, Oida, mutrikun, dano jakitzeko, mutrikun doz, 150 txartel. Doz, erritxan, Batzuk, dia, kotxeik ez dakenak, gura mainarrebak ere baka, baina beak ez dakak kotxeik. Ja, bueno, geuk eramaten deunian Donosti, oztekin noa, eta biharko balitz, bueno, erabilietxezu. Baina badaka, 150, ez dia, 150 kotxe.
da 150 txartel, 150 pertsonak dakaela aukeria hori erabiltzeko, ez da. Eta gero asko, ez du hemen galderetan, baina bai da gauza bat kezkatzen gaitzuena, eta gai hau, ezin duen txartelan erabilera, da gai bat, mai gainean dakauna baitxare, batetik, aparkalekuen antolaketa errepasatzeko, ze, bueno, ikusi behar da, adibidez, Altzibarren ez da izan bazian ez daki buruz, baina 14 Jose Maria Altzibar, 14 ustet, txartel ziala. Bueno, beste auzo batzuetan bi, beste baten bat, beste auzo baten igual batez, horri ere pixka behirauen behartzako, jakitzeko plazak nun ipini biaian, aparkatzeko aukera horrek, ez? Horrean, noan nahi nuan jun, parkatu, 150, hori da, eta danak ez dakela egoera berdina, eta kezkatzen gaituena da, jode, udan, adibide bada, udan, playa jutia bakigu zerdan oinez jun o kotxian jun, kotxian erosuo juten geha, baina geroan aparkatzia abentura bada. Amonan txartel hartuket, jungo nahi, aparkauket, hartuket bainua, bizerbeza eta etxea. Joder. Hori, fasteizatzen goz baten bati, ez? Horren gauza horrek zein duen behar ditugu. Horren horri buelta batzuk nahi dixau eman, Bueno, aurre dingo dugu, Bai, askarrean dingo dugu, gero beste gauza dugu eta lusatzen egia eta. Zeakin, jarraituz justo honekin, aipatzegu San Migueleko aldapan, Jose Maria Altzibarretik, San Miguela joan aldapa hortan, daudela bi plaza minusvalidoa, oseanak, ezin duentzako, eta bat modu pribatu baten erabiltzeula pertsona batek berez tarjeta ez lukena eukiber. Bueno, anotatu dugu, hau lanketa guzti hau udaltzaingoakin, eta bai txartelak eta nundo zen eta guzti horretan badagabiltz, oraindik falta zaio gehiago zeitia, baina badagabiltz. Gai hori da. Bai, gero beste komentatu zuena zan, arrutineko zeana, hori zeuk esan dezuna, arratoiena, eta gero Jose Maria etorbidean aparkalekoak pintxau biharra daudela. Bai, Jose Maria Altzibarren, eta uste herri osoko parkin danak dozela pintxatzeko, danak doz gaztauta. Ordan pixkanaka, junberko geha pintxaketa lan hori egiten. Bai. Hori ere ez da guria, hori udaletxea. Bai, agur, eskerrik asko. Gero, beste herritar bate, komentatzeu, ambulatoriko aldapan, ez dela bat ere praktikua. Zilantzat, ez kurpildun aulkientzat. Bai, hori danodakigu, hori gaizkintzan hasieratik eta soluzio ez daka erraza, hori etzan bate ondoin, eta gauza asko ikan ezin dain hor ja. Eta gero, irigibela usuan, bargixak arazuak emateuela, leheno esan duena pixkatzu baitzakin da guzti hori, irigibelen biztazo bat emango deu, ala ere farolak faio emateuenean, linea berden sartu, eta... Bale, urrongokoan izena ez dugu esango igual, auzokideak dozelako eta zerre hongo jalako, eta ez dugu konfrontazio ikan bier, baina dago pertsona bat, ez da urrengo aldixa, aiatu zako mesua, Jose Maria Altzibar etorbideko igogailuaren, horri inguruan bizi da, eta horrek ekartzen dizkion arazuak, soinu aldetik, zikintasun aldetik, eta jasan gaitza dela, eskaiera kentzea joazte eta beste modu bate aitea, eta hori bere eraikuntza igual eroringo alako zerbait bildurren bat badaka, eta pixkat aiatzea esatea, guzti honek merezi deun. Zenentzan igogailua, ez dakala esanka egez buruik. Hortxela dako dugu, ez? Bueno. Nik neuk pena hundiz ikustet guzti hau, hauzuan asko eta asko zehazte adin badakasuenak, ni 6 urte ni joakarro bat iratzen, hauzuan dau jendia esmalimada herribusakin ezin dula hauzotik anatea, eta pixkat ulertzet obra batek etzaiola inorri gustatzen, albuan eukitzia. Nik horreaino aldetu lertu. Horroz bi gauza, bada nire iritziz, bada arazo eta kezka individuala, hau da, norpeana, eta beste bada onura eta abantaila
orokorra, kolektibua, herri guztiantzako. Arazo partikularra sentitzen danian, eta aldi bateako arazua danian, horrek indar asko ze gitxio daka, onuria danian, jende kolektibuantzako, jende asko ze gehixontzako, eta denboran iraungo doana, ez da? Horrean, sakrifizio hori, iruditzen zat, enbiarko gendukela danok ere, sufritxu onuria obio dalako, ez da? Haundixo dalako. Bai, ja, bueno. Ez dugu huelta gehiago eman, pena matei batez ere zeu ikuste izuetenean hausuan eta ikustetenean bestaldetik anolako mesua jasotzen egiala. Bueno, azkenengo biletagoaz, Roberto, kaipatzeu txakurrak solten unai eta arriskutsuak, bosali gabe, aber zergaitik, Mutrikoko udaltzengoak, hau ikusita ez deun esarre itxen. Txakurran asuntua ez da, egisa da, bueno, atzo komentatzen genuen, igual aldezarrian da, kaka kontuak eta esate zeuen, igual Xose Robeto badijoa ala, Xose Robeto, ez ondo, baina azkenean horbetikoa da. Da kolektibo bat eta kolektibo hortan nahikoa da laupabostek txakurrak soltela datzia, eose modutan parketan sartzia eta bestia, eta azkenean kolektibo oso bat egibiratzeko. Baina badaude batzuk, ez da biltzala ondo, eta uste hor azkenean aiatuko gara momentu baten, leheno kotxiekin esaten genuen bezala. Aiatu nahi ez desun puntu horta. Multa eta poltsiko ikutzen bakarrikan soluzionatzea olako gauzak. Eta bilia juten ezpaia txakurrak galdu. Bai, arazo ez da txakurren, arazoa da pertsonena, hori jabiena, hori... Bueno, eta azkenengoko pertsona jungo geha, azkenengo petiziota, itxasok aipatzeu, orokorrian herrixan leku asko dozela ilunak. Argiztatu gabiak. Hemen ez dakit dan generalian, esango nuke, argien diseinua ez tola ondo, hori leku batzutan ala da, oza, leku batzuk oso ilunak dira, edo nahi duen esan ebai, argia daun lekuan ebai, askotan faio egiteguela. Hor, badao lehenko urtean azizan, aldezarrian, LED argita aldatzen guztia, Beiko plazan sartu zian LEDak eta azpitik, ikusiko zuen bezala igual erdiko kaleta badao aurretik zauana, baina zor iluminazio gehixokin. Pixkanaka, herri osoko argiteria aldatzeko ideia dao, eta gaina oantxe azte honetan iritsi da furgoneta bat, iritsi da, ekarri deu brigadai furgoneta bat, atzian batekin, beso karro batekin, eta farolat altuak dian faroletako bombiak aldatzeko aukera eukiko dugu geuk. Orduan, pixkanaka, argi kontuak badaude maigainean eta lanketa ondiz egiten nahi da ekipoko jendia. Argi kontuan bi aipamen. Bat, argi gitxi do. Argisa gitxi eta asko pixka subjetibo ere bada. Da, irudipena batek euki aldoana eta beste batek euki aldoana. Legez, gutxieneko batzuk bete biaia, lumensak, ez dakizatzu dian. Horren neurtuta doz, eta eman biharreko argisa emateue. Geixo komeniko litzakela, geixo biharko genduke. Eman biharreku emateue. Baina, nundikan gatoz? Gatoz, argi ugaritxasun aldi batetik, eta zea batetik, ez? Ni askoz nahi bile, hemendikanpo, baina Alemanian, aterri zaunuanian, neuan, sasoiontan, nazaruan. Gatu nintzen zuntzun gorran, sarda, hau, ilunpetan bizi jaunek. Hemen, abioi hartu eta Alemania jatu eta dana motel argisa. Hau eskuala herrisa. Dana ikusten zan airetik, dana jata, bombilla hundi bat ikusten zan. Hori biharrezkoa da? Igual da, gehiegi geneukalako. Hori da. Orduan, zer da asko, zer da gitxi? Hori ere, otxu biharrere ukitzen dugu, ez? Orduan, nik uste aldaketa hori, ledeako aldaketa hori, fokuak ere lehen argisa ematen zeuen, toki, adibidez, lehizatzeko kalian igartzen da asko.
nik etxetikan ikustetelako, lehen ikusten zan dana argitxuta, guain ikusten zuta, dana ilun ikusten da, goialdia. Mea kalia argitxuta do. Gero geixo gitxio lehen esan detena, baina argi kantidadiakin gatoz gaizki hotxutako sasoi batetik. Gaizki hotxutako mi hartian, Baitxa, bai. Azkenengo bi galderak egun botako dugu? Bai. Bai, salati botatzi dugu eta. Bai. Bale, bidegorrian sakarrontzi gutxi dobela, emango jo biztazo bat eta emango jo... Menego, ez. Bale. Bidegorrian, egon biharrian, sakarrontzixak, hasieran, nun onbiaia, bidegorri baten nun onbiaia sakarrontzixak. Hasieran, bukaeran, eta erdixan, eoteko lekua dagoen tokixan. Geixo biaia, zetako biezu, atxiz, pam, bale, klineza dakazu eskutan. Sartu boltzi joan, aiatzezan nien botakezu. Ume batzuk, paketia janda lurra botatzeu, Beste ume batzuk, paketia amatxu, eta boltzioa, eta amadena desesperauta, lavadora dena papelez beteta. Baina, dia otxura kontuak. Umia otxutzen badezu, gordetzen da gero biharran tokixen botatzen, hori ikazikeu. Otxutzen badezu, parian espadakazu sakarpotua lurra bota, horrean... Eta gero, oinezko bizikleta eta bar, norabidei buruzko arauak euskaraz erdaraz jarriko nituzke bidegorrian. Hori da, azkenengo bi hilabetetako gai politxa. Pintxau zeuen, eta gu gero WhatsAppian bota genuen, hauek zein dugu. Guk ez genuen ulertzen ze pintxau zeuen. Benetzen hizkuntza kontua. Bez, zan bizikleta kalde batea, peatoia bestaldeaka, fletxa bat, eta gu geu hasi ginen, eta norbaitek esan zuen, ez, ondo do pintxauta. Emategunez bidegorrietan bizikleta eta peatonala oinezkuak konpartitzeuen norantza kontrakoan ibiltzea. Hau da, oinezkuak ikusi behar du bizikleta urretik datorrela, ez atzetik emateko golpia. Baina, klar, guretzat berrixa hau dana. Eta ikusi genuenean danok esan genuen, hauek zein deue. Ondo do, bai, ondo do. Iteanak kostau, eta kostatzean geixena da, oinez junbertzeala bestaldetik. Osa, bizikletak doaz eskubitik, eta oinezkoak doaz eskerretik. Ordan, bueno, pare bat aldiz tokau zaite baino bidia itia, eta ikuste, jendeak ez dakin ondeko, berdo? Eix esan bidian lehen nola ibiltzen zan, ez? Bidetikan ibili beti eskerretik ibili behar ginen. Ez nahi, ibiltzen da. Ibiltzen ginen nian, nale ibiltzen ginen. Kotxia aurretikan ikusi bertzen du. Eta azkenengo galdera, Saturraran bidegorrian oizko... Politxena neuetzat. Lehen hasieran, bilera hasieran jende gitxi ozen bina esan dut. Eskakizun batzu dio olentzerontzat. Baina olentzerora aiatzen da. Eta hau ere aiatukoa. Aiatukoa. Ez nahi atrabitzen zetxik ipintzen, ez tetipiniko. Urrungo urtean etorko. Gaur esango izuet, gaur goizeko kontuak dia. Hor, bakizue dagoela bidegorrixa dijua trazatu baten, ez da? Trazatu berian dijua saneamendua. Mijoa usoko saneamendua. Saturranako plaiatikan, kantinatikan hasi, eta araztegiraino etorri behar dan saneamendu tubuak eta instalazioa. Bidegorrixa dijua horren gainean. Bueno, saneamenduan aurrera pausuak ematen ari dira. Eta horreaino, eurrengo urtean etorri mergea, eta peira honge. Baina, bueno, ari diala. Lanian dabiz. Azkenengo bi urtietan ez diak gildikeon. Hori ja, iruditzen zan, nahiko post dala. Eta ondartza eta dana. Bueno, honekin bukatze dugu zer gauza, bakitzuen ungo zen. Zapatuen berriz etorriko gea, ona, pikupe, urasamendi, eta pasarri bueltia batzea, eta hango kontuak eta jasotzea. Eskerrik asko da noi. Hoxe.